Jaun Andreok, arratsaldeon dizuela, Bilboko Bizkaia pilotaleku doktore berri eta handi honetatik. Aurretik bi jaialdi izan dira, orain arteko bietan beteka da itzelak, eta gaur lehenbiziko finala izango denez, zer esanik ez. 3.000 lagun izango dira, 3. aldiz Bilboko Bizkaia pilotaleku honetan. Lehendabiziko partida oso polita da, batzuek izen handiagoak espero zituzten, sarrera €140 ordaindu behar izan da, hemen beheko hauek behintzat, Titin edo González eta Bengoetxea eta alako pilotariak espero zituzten, alakorik ez dute jarri enpresek, baina alere oso partida polita da, lehendabiziko hau ere, eta aukera polita eman diote, 2. mailako txapela irabazi eta hainbeste nabarmendu den mutilari, Mikel Olaetxea Lizartzarrari. Julen Retegik eta Paskualek jokatuko dute Olaetxea eta Patxi Ruizen kontra. Eta ondoren berriz, final handia, aldaketak izan dira, dakizuen moduan, ez da hemen izango Abel Barriola, astebeteko atzerapena eskatu zuen eta enpresen ligak ez dio alakorik eman, haren lekuan sasoi betean dagoen mutil bat etorri da, If Salaberri Xalaren bizkartzain lanak egitera. Mikel Beroitz, beraz, Olaizola bigarrena eta Begino alde batetik, Xala eta Beroitz bestetik. Joxan Tolosa, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xavier. Arratsaldeon pelotazaleo. Bueno, guk lehengoan, ostiralean esan genian, partidari begiratuta, elkarren antzigabeko pilotariak dituk, Barriola eta Beroitz, defentsan eta askoz ere errekurso handiagoak ditik Barriolak, ibili ere gehiago egiten duk. Baina behar bada, une honetan pilota mugitzeko garaian eta leku gehiago egintzezakek Mikel Beroitzen eskuin horrek, dena den, gure ustez partida hainbeste aldatzen ezpada ere, argizagok diruari dagokion ez behintzat, aldaketa handi xamarra izan dela, dirua doblean irtengo duk Aimar eta Aritzen alde. Bai, ikizanteken hasieran, Abelek emateik konfiantza. Eta hoi Beroitze atzela sendoa nik, bere jotzailea baino gehiodek, sendoa, bi eskukin lan aiteuna, bi eskukin ondo aiteuna pelotan langilea, konfiantza emateuna, baina alata guztiz ere, bakik estelarra handia, final handia jokatzeko garaien, Abele beste zea bat ematen du, konfiantza bat, eta horreat izango diruna aldaketa desentea. Dirua nabarmen xamarri izango da Gorri, Aimar eta Begino dira. Gorriz jokatuko dutenak, eta diruaren berri, artekariak hor ondoan izango baitituzte, Elena Azpeitia eta Koldo Aldalur lankideek emango digute. Koldo, zu presti izango zara honezkero, arratsaldeon dizula? Arratsaldeon bikote eta arratsaldeon ikusle zaituztegun guzti hori asko seguruenik gaur bezalako egun handi batean hemen Bilboko Miribilla auzoko pilotaleku eder honetan lehendabiziko finala eta dirua harrigarria, baina zeuek ondo baino hobeto adierazi duzue. Abelek jokatu ezkero, dirua parean izango omentzen, jokatzen ez duenez, doblean dago dirua, eta hori harrigarria da, dirua doblean azegartzekoen alde, baina ez jakin, hainbeste jende etorreko da, jende berriar izango da gaur pilotalekuan 3.000 hauen artean izango dira, diruan mugitu nahi dutenak, eta ikusi egin behar haiek etxetik ze idea ekartzen duten, baina zer esango dizuet, niri dirua doblean ateratzea, asko xamarri iruditzen zait. Denaen azpiko dirurik ez da falta izango, Ez, seguru eski ez. Beno, pixkanaka pilotazaleak oraindik ere kanpoan asko ikusten duzuenez, hori ere txarteldegia da. Aurrez egindako erreserbak eta dituen jendea bakoitza bere tiketen bila. Beste batzuk inguruko tabernetan, hemen bertan ere 3 mostradore badira. Kaferik Espainia. Pankartak jartzera ere goiz xamarre etorriak dira batzuk, pankartak dozen erdi bat behintzat badira. Ez dakit ez ote den norbait kexatuko, izan ere han goian barandauaren ordez dagoen behirazko kristalezko euskarri horren erdia behintzat oztopotzen dute, hortxe uzue, hor goitik begiratzeko eta ez ote dute traba pixka bat egingo hor jarrita dauden pankartek, hori da denetan txikiena,
Xabier, eta aipatu dugu. Baina beste batzuk handixiagoak badira, bai Koldo. Aipatu dugula bigarren partidan ze diru aterako den, baina lehen da bizikoan zer izango dugun jakitea ere komeni da, eta horregaiti daukagu hemen landa laguna. Bueno, bigarrenean dirua doblean, eta lehen da bizikonetan? Hemen dirua gorri ertengo. 180 eula. 180 azpitik. Uste dut Xabier, Josean eta Irurok bat gatozela, gehitxo dela, esatea bigarren partidan doblean aterako dela dirua behetik izango dela azpitik. Ba, nahi iruditza hori baino gehiago ertengo la. 600.000 ertengo barrena, bai. Lan asko egin? Bai, eskarrik zuen, gero. Bueno, 600.000 baldima da, 70.000 baldima da, ja... Errespeto hondikin. Errespeto haundixamarrarekin. Beno, ba... Hor dituzue, lau pilotariak, lehen biziko norgehiagoka honetan jokatuko duten laurak, eta Josean lehen aipatu dugun hori. Mikel Olaetxeak binaka promozio txapelketan txapela irabazi bakarrik ez, gainera erakostaldi latzak egin ditik, eta merezitako aukera. Bai, aukera politxe, behantzat oso politere, finaleko egun handi baten lehenengo partidu, lehenengo estelarren sartzea, nik uste oso politiala, oso importanteala. Ikusten dek baloratuta daula enpresan, eta gainea binakako txapelketortan, bigarren mailako txapelketortan erakustaldia handi egin dizkik, eta ikusiko dut, zen modu moldatzean, ia kombinazio handio baten. Elena Azpeitia prest da, eta okerrez banaiz kanpo aldean. Elena, arratsaldeon. Arratsaldeon, Xabier, arratsaldeon denoi. Halaxe da, hementxe gaude, Bizkaia pilotalekuko kanpo aldean giro paregabe hau bat dastatzen eta ikusten aurretik ere, jendea pasatzen ikus dezakezuen moduan. Aurpegi ezagun asko dagoeneko ikusi ditugu, bai kanpo aldean, Aitor Zubieta esaterako, egungo binakako txapelduna, Xalarekin lortu zen txapelaiaz, eta hura ikusi dugu, Solasean lagunekin, baita Jokin Erresti, pilotari horia, Fernando Goñi bai, Kuko Ziganda, futbolari eta entrenatzaile izana, eta jende ezagun asko, ez ezagunak ere asko, giro ederra. Gauza bat bakarrik, Barriolak ez zuela jokatuko jakintzenean orduan itzuli zirela, sarrera batzuk esan digute, batzuk, baina utzitako horiek dagoeneko saldu eta Bizkaia pilotalekua bere lehen final handi honetan bete egingo da. Behar duen bezala, merezi duen bezala. Jaialdia hasi da, Julen Retegiri egokitu zaio lehenbiziko sakea. Patxi Ruizek eraman. Moztu Julenek, eutsi Olaetxeak. Pascual, zazpitik, Gozakaitz. Keinu Julenek, ongi gozatu du hor. Abartzu zarrak, sortzez atzelariak biak dira. Lizarran sortuak, baina Patxi itxurantzean moldatu da. Eskuinka da eder Rainigorena, oso ona. Bederatzian hiltzera, baina jaso Patxi. Haze pilota atera duen. Ezker zehar bikaina Julenek. Punpalaster eraman Mikelek, atzera Julenek, boleaz Patxik, eraman. Pascual. Eta hor Patxiri erori egin zaio. Ez dik ematen erraz mugitzeko ere, Josean? Ez, baina Pascual ondo hasiek, bikain mugitzen eta tanto bikaine jokatu die, pasatzean naek. Patxi Ruizek oain eraman beharreko pelota, hemen behatzi kuadro, baina erdiko pelota ez dula eraman. Hor aurreti zailagoa eraman dik. Askoz. Ezkerpa eten eroitakoa, baina hasiera gainan zen tantoa ondo jokatu izan dek. Hemen dituzue Julen Retegiren datuak, 25 urte besterik ez, iruindarrak oso gazterik egin zuen debuta, eta horregatik iruditzen zaigu gehiago behar dituela, baina ez, 25 urte besterik ez. Pascual, lautik atzera ongi gozatuta, 6 terdian pumpa, 9 terditik, jaso Patxik. Efetokin, Pascualek. Ongi Julen.
Patxi. Kanpoa, ez? Larri izan da barruan. Efekto barrua bota dulako, gaien zen, ematezin kanpoa jun berzula. Erretegi. Moztu, baina bihurritu gabe. Sotamanoa, Olaetxeak. Larri iritsi da hori. Patxi Ruiz, bostetik. Erdira. Egina Olaetxearentzat materiala ere berria du gau. Bai, beti asegatzen ikuste pelota zea gintu batzu dela, frontixetuta gutxo ateatzen akin, da normalen pelota gehiago mugitzak usteatzen akin, normalen, Beraz, hainbesteko alderik ez duela sumatuko. Ez da egitzen hainbesteko alderik sumatuko. Pelota erra, Bai, erra. Eta hemen eharki biltzen dek, lurren, atzen pixu handi hartzen dik. Tanto gorra jogatzen ari dira. Patxi. Erki gozatu du. Erdira moztu du Olaetxeak, orain Komeriak atzelariarentzat jaso Patxik. Pascualen eskuinka da, ez da gaizki. Era bat agintzen ari da Pascual. Lehengoan esan nizuen. Bi jaialdi izan dira dagoeneko. Bilboko Bizkaia pilotalekuan, oraindik inor ez da errebotera iritsi. Hori. Nork lortuko ote du. Ederki mugitu du Julenek, horreztu asmatu. Gainera etorri zaio Olaetxeari ere atzera Julenek. 60 pilotakatik gora tantonetan. Pascual ederra dua. Bai, eman ere. Amarretik, jaso Patxik. Zabalera naita. Intentzio gaiztoz Pascualek eta ederki. Tanto gorrak lehenbiziko hauek, Oso gorrak ere. 70 pilotaka da tantonetan. Ederra. Earki bilatu eskubiko arrastoa. Erakutsi du promozio txapelketako azken jardunaldietan joko handela konfiantza handiarekin diardu. Ezkerra ezin hobeto maneiatuz. Eta hau ere urrundik sartutakoa izan da, baina zeinen ederki gurutzatu duen. Este pilota baten bila. Azken tantoan, bigarren tantoan 76 pilotaka da izan dira, denera 89. Olaetxearen sakea.
Pascual, Jaso. Patxi. Pelota behar, ibiltzen dek. Eskubiz ezarritien ez dekasi, Julen. Aukera izan ditunen, minik etziokin eskubi horrekin. Iesindako pelota. Eraman Julenek. Gantxoa. Uniti antzetik. Erdira. Julenen aukera Pascuali utzi dio. Leku txarrea dagokio Patxiri, baina eraman. Defentsan Gora, ez. osongi ari da. Retegi. Ederki irekitakoa. Patxi boleaz. Txoko Aniakoa, eraman Olaetxeak eta ongi atzeratu. Eta partida hasiera ikaragarri gogorrak, Oso gogorra. Bana eta dagoeneko 153 pilotaka da. Eta bi atzelarik ondo mugitzen pelota, eta pelota zailek eramaten bai, eta... Bolea Julenek, Jaso, Olaetxeak. Ezkerrez horma bikoa, ez behar bezala egina. Etxe orain ezkerrez ireki nahirik ez du hainbeste lortu. Atzera Pascualek. Urdin kantatzen ari direla iruditzen zaitu orain. Olaetxea txokoan nahi izan du bexamarrean hartutakoa. Eta txapapera tantonetan beste 60 pilotaka da. 159 dagoeneko. Eta 3 tantu baizik ez dara mate. Xavier, eta gaur esan du Elena Azpeitiak hemen protagonista asko ditugula. Eta horietako bat hemen goikaldean nago, ez dakit ikusiko nahu zuen. Ladiz Galartzarekin, Ladiz, arratsaldeon. Bai, berdin. Enbidia ematen du, da gainera ioan bezala fizikoki, oraindik jogatzeko moduan nago hemen. Bai, lehen galdeon du nintzen inauguratzeko egune hartan, da izugarrizko frontona irun zaig eta gaur realaxe da oso polike frontoia. Partida ere, finala ere oso politia. Abel Barriola ez da izango gaur hemen, eta Mikel Beroitzek hartu du bere lekua. Justu eruditu erabakia, gogoa bauen hemen Abel ikusteko? Ez da gauze erresa esateko ongi da hon, ez da hon. Gauzazko haitu die aste honetan da jende esaten, baino garanti ez baizegoan helduen asten joatuko zula, eta horregatik nik uste dute partidu hau joatu behar di. Jende guzi, badakigu, Barriola ikusi nahi nuna, baina, nik uste dute partidu hau baina oso ongi daola. Bai, ez dugula egin behar da, Beroitz aspira bota, ez da? Beroitzek bere partea ondo egingo du seguruenik. Ez Beroitz partidu pare bat joatu ekaperototan, da bere mailoa eman du, eta gaur nik uste dute B maila emango gula, eta xala joko hondik egin dago, eta nik uste partidu irikita dago. Gozatu partiduarekin, Ladiz. Bale, igual. Eskerrik asko. Bai, urte. Ladiz Galartza, Baraibarko pilotari oia, pilotari latza izana. Haundia eta gustagarria. Bina doaz, Olaetxea, txokora, ez du hainbeste asmatu, Patxi Ruiz atzeraka dator, eta eraman. Ederki irekitakoa eta tanto, osongi.
Oaingotan bai, doktore, aukerak izan dizkik Julenek, baina baina ez dut asmatu, baina oaingotan hor ezkarrakin mozmotzen oso ondo bukatu dik. Pascual, atziek oso ondo jokatzen, hasiera honetan. Gora bera hundik ibilik azteneko den botan, batzutan ondo, bestetan gaizki, behintzak gora berakin. Eta gaur hasiera ona eman zio, partidu. Eskuak ere justu ibile ditu. Astean partida bat jokatuta. Batzuek pentsatuko dute udan hainbeste jokatzen dituzte eta neguan berriz astean bat. Ez da hainbeste, baina txapelketako partidak gogorrak izaten dira, dena eman behar izaten da, materiala askoz ere exigenteagoa izaten da. Gutxiago gozatuak ere bai. Eta eskuei ere erasan egiten die, eta Inigo Pascual txapelketa guztian nik uste horregatik ibili dela gehien bat hain gora beratsu. Boleaz Pascual. Atzera Patxik. Pascualek eskatu eta eraman. Ola etxeak txokoan jakoa egina izan du, baina txapara joan zaio. 4-2. Tantontan izan di pelota bat hor bilekun berzunak geho botea jarriek, hor aukerak aprobetsatzen ikasi behar zeuge. Oain dio beto asko ikasidik, pelotan bilekuten da hor bi kuadron barrun izateien pelotoitan, hoi geixo aprobetsatzen. Ikari gabe aurrea juten. Julen Retegi. Sake gurutzatua. Eraman Patxik. Erra du Julenek. Gantxoa. Ezkerkada ederra Patxik. Eutsi Pascualek. Horre arki Julen ezkerrez berri sartuta. Gaizto eraman Patxik. Eta hor boleaz ezin izan du. Mikel Urrutikoetxea, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Gaur ikusle bakarrik ez, esatari ere bai, komunikabide batentzat, ala? Bai, alan da ez, pasan azten deitu ziaten, etortzeko, eta ia zan oso gustora, da ia zelan moldatzen garen ez. Eta zer kontatu behar duzu, finalari buruz? Bueno, nik uste espero dut final polit bat izatea, pena belek ez jokatzea, baina nik uste beroiz ere momentu honean daula, da nik partiu polita espero dela ez. Dirua doblean zure enpresakoen alde, gehiagitxo iruditzen? Bai, ez nik uste baietz, beroiz azkenengo hilabetetan oso maila honean dabil, sala erakutsi dunez, txapelketan aurrelaririk onenetarikoa onena ez izan, bera izan da, bueno, nik uste partiu polita izango dela, da ia parekatua den ez. Eta zeu buruz burukorako prest, larun batean aro nokerrezpanago? Bai, halan da ez, larun baten jazten gara, entrenamentu gonak egin ditut eta gustora sentitu naiz, baina bueno, orain txuriz jantzita beste gauza bat izango da ia gutxinez partiu polita egiten dugunez. Suerte izan, mila esker, Mikel. Eskerrik asko. Inigo Pascuali gora joan zaio goiko txapara azken eskuinkada hori, 225 pilotaka da. Jada pilota aldatzera doa Zurdinak eta gu iragarkietara.
Hemen duzue Julen Retegi. Baina Iruindarrari ez dagokio ondorengo sakea. Mikel Olaetxea Lizartzarrari baizik. Sakeak 3, errestoak 5. Bilboko Bizkaia pilotalekua duzue hau, oraindik ez da bete, baina laster izango da beterik. Gogoratu, ondorengo partida, urteko partidarik garrantzitsuenetakoa izango dela. Binakako txapelketa nagusiaren finala handia, alde batetik Aimar Olaizola eta Begino, bestetik Xala eta Mikel Beroitz. Olaetxea, ezker zeharra horrere behar bezala gurutzatu gabe, kantsoa urrundik. Bile juteko pelota zin, bote jarrian noi. Erarki Patxi. Pelota gara izan degoi. Oie bai, aire juten zeatu garrazokoek. Gero bolea sartu da eta huts. Indarka itzen dek pelotan eta nik etzekit gaur bakik presio pixke bate bai igual, ondo inai eta txapelketan da ondo indi bilekun eta tanto ikusgarrikin eta lasaiago jokatu dik. Oso inspiratuta. Oso inspiratuta. Ia denne irteten zitzaioa. Gaur ikusten ibiztea di. Jakin goldugu enpresetako arduradunek zer dioten. Xalba Bergara, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Pilotalekoa beteta, hori pilotariari beti gustatu izan zaizue. Bai, finaleko gunean beti frontoia polita da beteta ugitzea ez, eta gero partidu eguna ikustea, pues bendik handigoa ez. Gure helburu hori da, partidu estua izatea eta partidu politia izatea, enpresantzako garrantzitsua da irabaztea ere. Bueno, dudik gabe. Bueno, azkeneko eguna etorri zaigu eta partidu irabazizkio, pues askotze egun politakoa ez. Baina, bueno, bakiu partidu zaila dela eta biek nahi dula irabazi ez, baina ja suerte dugunta irabazten dugu. Batzuk diote bai, Barriola ez dago eta Beroitz pilotari handia da. Dudik gabe, zeratik Abel badakiu, bueno, eutxitin dira tanto baina Beroitz beste, bueno, ilusio handia dauke, eta nik uste bere maila handia eman gudura. Gozatu partiduarekin. Eskerrik asko. Salvador Bergara, segartzeko zuzendari teknikoa, gaurko txapela eskuratuko balute, azte poza hartuko luken etxalarko teknikoak. Aspaldi honetan irabazteko ohitura galdua baitute. Askolek eraman bai, baina kanpora alere galdutakoetan dago alde handi xamarra. Egindakoetan ez, eginak Retegik 2, bata Sakeren bitartez, zenura berez egindakoa baina, bestea Zabalean. Olaetxeak ere 2 ditu eginak, bata Dejadaz, bestea Airez. Baina Julenek galdutakorik ez du, Olaetxeak 3. Paskualek 2 ditu galduak, horiesek dira, gorriek galdu dituzten 2ak, Patxi Ruizek beste 2. Alegia, egindakoetan pare-parean dira, baina galdutakoetan, bueno, egindakoak orain, ja urdinek bat gehiago. Hemen Olatxeak ez, gorriek. Olatxeai pelota bile junde, baina hankapauzuat atzeago geldituek, oso beheran hartu dik, eta gainea beburue jodei pelotorrek, bueltan. Ez tekai ondo bilatzen pelota, ez tekai ondo bilatzen, nik uste fiskean lotuta da bilela. Hortxe duzue, bueltan jodu, hori Olaetxeak galdua izan da beraz. Ireki Julenek. Patxi Ruize, erdi herriko pelota zuzenen Zabalea juntzaio. Txikera garri indik. Eta gaur ere aspaldi honetan ikusten ari garena, ikusten ari gaitu, Koxan, Patxi Ruizi dagokionez pilota zailak eramaten eta espezializatu duk defentsa lanean, baina pare bat pilota izan ditik ongi gozatuak eta luzatuak, baina gainerantzean eskuinez lekurik egin ezinik
Bai, nik ez uste dia lehengo Patxi Ruizu ez taula gehi izautuko, Hola eskubiz da harritzezun pelotari, zulo handik irikitzen zituen pelotari, besamutur apartazun zehau, pelotari atzelari ez taula izautuko dituzarakia. Joan dela. Bai, guain beste erabatea jokatzen, lehen gudaran lan ikeragarri gintzen, baina kantxan asko ibili, ezkar eskubi frontoien pelota asko sartu, gaur desente hasi galtzen ala hiru pelota on galdu dizki gaur, baina gaientzen gutxi galdu, asko ibili, kantxa asko kubritu, eta beste pelotariat, beste estilo bateko pelotari indala, izango dala hemendi aurrea. Pascual. Erki ezkerrez. Julen Sotamanoz sartu da. Sartzeko ere ez zuen pilota txarra, baina hause Julen egaldu duen lehen bizikoa dena den. Galdutakoa gehi egitxo. Julen egause, Pascualek 2, Olaetxeak 4, Patxi Ruizek 3. Eta Titi 3 ere hortxe da. Pilotalekuko sarreran, hor duzue, mugikorretik izketan. Bere betiko lagunarekin, Zeaniko Pedrorekin. Baina zuengo etxea ere horromen da. Eraman Pascualek. Gozatu Patxik. Pascualek ere ez. Txokora Olaetxeak baina asmatu gabe. Bien tartera Olaetxeak. Eutsi Julenek. Patxi eutsi eta ongi luzatu, zazpira. 300 pilotagatik gora jada. Patxi Ruiz, 6-tik, gozakaitz berriz ere. Hor da Patxi. Nago eulaterekin prest. Eta hemen arazoren bat bada argiekin. Erki gozatu du Pascualek. Haze pilota eraman duen. Gora. Baina goian izan da. Ezker Orman goian izan dela adirazi dute. Epaileek. Eta hemen argiekin arazoak ditugu. Lehengo igandean ere izan ziren. Eta gaur ere bai, besteak beste, markagailua ere joan da. Eta, bueno, bien bitartean goazen, binakako txapela jaztea zer den ongi dakien beste pilotari baten iritziak biltzera. 2 txapelketa jokatu zituen eta 2 irabazi. Pello Martínez de Ulaterekin dago Elena Azpeitia, zer dioen? Pello Martínez de Ulate, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Bueno, ya sabes tú que es jugar y ganar una final de parejas. Sí, bueno, por suerte he tenido la ocasión de jugar dos finales, he ganado las 2 y la verdad que es un día muy importante y muy bonito para la pelota. Y en un frontón así da gusto, ¿no? Bueno, yo en un frontón con tanta gente no he jugado nunca, la verdad que hoy es el primer día que lo veo y impresiona, ¿no? Y la verdad que me imagino que luego habrá un ambiente impresionante y la verdad que tiene que ser muy bonito jugar con tanta gente. ¿Cómo ves la final? Bueno, yo la veo bastante emparejada, ¿no? El dinero dicen que sale doble sencillo o algo así. Yo creo que, bueno, pues la baja de Abel, ¿no? Pero yo confío mucho en Beroiz, creo que está haciendo un buen papel y creo que la veo muy nivelada. ¿Cómo te va la vida? Pues bien, la verdad que no me puedo quejar después del amargor de los meses de cuando acabé en la empresa ASPE.
la verdad que ahora, bueno, pues me encuentro bien, ¿no? Sigo jugando mis partidos por ahí y la verdad que no tengo problemas, estoy bien. Me alegro, muchas gracias. Eskerrik asko, Pello. Ez horregatik. Pello Martínez Deulate. Gauzak ongi doazkio beraz eta posten gara. Ez da erraz irenstekoa adin horretan pilotatik kanpo geratzea. Hala geratu behar izan zuen Pellok. Eta kolpe latza izan zen, nola ezpa. Baina, bueno, gauzak ongi badoazkio. Eta ahaztuko ditu. Jokatzeko arazorik ez dagoen ez, pilota behar den bezala ikusten dutenez. Arazoa da markagailuarekin zer egin. Eta Martin Aluzizat joan da, kotxera txiki bat baduela, eta epailen artean bileratxo bat ere egin dute, eta erabaki dute, guk jartzen dugun markagailuarekin tiratuko direla, eta hartara partidak jarraitzeko aukera izango du. Hemen arazo txikiena ere handia bihurtzen da, eta argindarrarekin izandako arazo hori konturatu gabe handia bihurtu zaigu. Ez ahaztu, pilota zaleok ordu zuela gure lehiaketa, eta gaur finala izaki, saria 1000 eurokoa da. Olaizola bigarrenak eta beginok gorriz jokatuko dute, Xalak eta Beroitzek urdinez, beraz badakizue. Egin apostu beldurri gabe deitu, edo bidali mezua. Asmatzen duzuen onartean, zozkatuko dugu 1000 euroko sari tentagarri hori. Beno, Martin Alustizaren ordezko markagailua dakarten bitartean, Manolo Zubillaga lagunak hartu behar luke. Ardura hori, Xaxariaren lana. Sakeak 10, erreferak 5, alegia. Lege zaharrean. Hor da, Manolo aurrera eta atzera, baina beno, kontua kontu. Atera usakea Julenek. Eta erantzun bikaina eman dio Patxik. Gaizki jotakoa, ongi Julen. Ola etxea sartu da, baina urrundik. Ondo eskatuta, Pascualek. Horre sartu intzaio. Inbiatu pelota. Eta Julenek, ze aukera galdu duen. Nik uste deja da ina izuela. Eskumuturraren posturagatik. Hala begitantzen zait. Efektu eman aiziola. Baina oso gaizki jotako izan da. Eta Julen ere ikusi dugu. Azken hilabeteotan partida latzak jokatzen. Orain buruz burukoaren prestaketan sartuta ibiliko da. Buru belarri. Eta horrekin pixka bat behar bada binakako jokoa galdua izango du. Geldire ondek, Bai, geldik ere egon da, pare bat partida bertan behera utzi ere egin ditu. Elena Azpeitiak beste pilotari badu. Bueno, beste pilotari batez. Gaur egungo izar nagusia. Juan Martínez de Irujo. Ea zer dion, Elena? Halaxe da, Juan Martínez de Irujo, arratsaldeon. Arratsaldeon. ¿Cuánto tiempo sin verte? Sobre todo en los frontones, ¿no? Llevo 15 días aquí de baja con las manos fastidiadas, pero bueno, aquí una final hay que venir y sobre todo disfrutar, ¿no? Que hay 3 finales al año y son citas pues, para estar en el frontón. ¿Cómo estás? Esa es la pregunta, ¿no? No sé ni yo cómo estoy, ¿no? Todavía no he hecho ni ir al frontón ni probar nada, pero bueno, acabé el campeonato muy mal y nada, me queda un mes para jugar el mano a mano y a ver si me puedo recuperar. El martes en la presentación sí o sí. En la presentación sí o sí, ahí hay que ir, ¿no? Luego si estoy para jugar, claro que sí, ¿no? Yo estoy aquí poniendo todos los medios, pero no había tenido nunca un mal de manos así y todo claro que si estoy mal no voy a jugar, ¿no? Pero bueno, yo quiero ponerme bien y para estar para el día 15. Bueno, ¿cómo ves el partido de hoy en la final? Es un partido difícil para acertar el color, ¿no? Porque Aimar y Sala son grandes veteranos, han jugado muchas finales, los dos están con mucho juego y habrá que ver cómo reaccionan tanto Mikel como Ariz, ¿no?
para los dos es la primera final y una vez que sales a calentar esto es una olla a presión y los nervios te pueden atacar, ¿no? Pero bueno, esperemos que los 4 jueguen bien, que gane el mejor y yo por mi parte pues así gana Xala y Mikel, ¿no? Que con Mikel estoy todos los días entrando. Eskerrik asko, que te cures. Vale, gracias. Osa dadila, hori da garrantzitsuena. Aste arteko aurkezpenean bakarrik ez, gero txapelketan ere hor nahi dugu, 3 jo. Halako eskuko minik ez omen du sekula izan. Eta erak ere nahikoa beldur badu, baina nik uste beste hilabete ere badauka, 15 egun daramazak geldirik, eta normalean behintzat hor beharko luke. Hala den. Julenek hor ere ez du bat ere asmatu. Olaetxeak atzera. Urrutitik. Oso bizi, baina oso urrutitik. Neurriz kanpo. Askual. Gozatu gabe. Ongi batxi ezkerrez. Erki luzatu du. Lehen erdia benetan gorra doa. Eta motxeldutuk, desente motxeldutuk behatzelarik. Ez du garritzekoa. Txokoan dejala Olaetxeak. Hemendik aurrera nik uste aurrelariek errematerako aukera gehiago eta hobeak izango dituztela. Orain arte baino gehiago asmatzen duten egindako bina tantotxo tristerekin daude Olaetxe eta Arretegi. Bien tartera ederki Julenek, Patxik eskatu eta eraman gantxoa eutxi Mikelek. Txokora. Agintzen ez denean, hori oso ongi egiten du, baina agintzen ez denean zaila da. Hemen launek aurkari hemen behatzi kuadroa karri azte honen hemen txokon jokaldi hona, luze, txokote txokoa, baina hor bi gainen daela ez. Hor du aukera, hori neurri honean zen, ez du gurutzatu, eraman Julenek. Hau ere, tantoko horra, horre mandio Patxik, hor bai. Latza. Eta tanto, horrek eskuinka da horrek merezi zuen tanto izatea. Bueno, hasi zaigu. Xaxari lanetan, Manolo Zubillaga, sakeak 7, erreferak 10. Ongi Manolo, ongi. Hirugarren epailearen maitxoan jarri dute. Martin Alustizaren markagailu hori justukoa da, baina tira, bere lana egingo du horrek. Gero gure lankideek erakusteko modurik duten, hortxe doa, Iñaki Beneitez gure lankidea, kamera sorbaldan duela, hortxe duzue. Justukoa, baina tira. Balio du. Une honetan, elektroniko berri horre baino askoz ere gehiago balio du. Markagailua ez da pilotaleku honi tokatzen zaion modukoa, Beste zerbait eskatzen du. Txikia, eskasa, ikaragarri gustatzen zaineri. Lehen ere esana dut eta berriz ere gustura esango dut. Ikaragarri gustatzen zait pilotaleku hau. Gainera, lehengo astean baina oraindik ere dotoreago dago, ezker horma josean margotu egin ditek. Lehengoan erdira arte margo batzian, beltz kolore bat, handik aurrera bestea, margotu egin ditek. Eta, etzekiat, pixka bat erreparatu beharko ziagu, baina nik uste pilotaren erreakzioa ere aldatu dela ezker horman. Lehen, espresu joan hau bertara, ezker horma ukitzera, eta hori baino pareta latzakoak liku askotan zeuden. Nik uste paretaren lastasuna baino gehiago zela pinturarena. Eta orain beste kapa bat eman diren. Eta nik uste desberdin eman diotela eta ezker hormari ez diola inbeste heltzen. Baliteke. Ederra! Bueno, ederra benetan. Postur hortan, atzea jotzeko posture jarriek eta gero beheko posturerekin.
Oso tamaneko pusturekin txokon utzi dik, oso ondo, jokaldi ona. Oso tanto ona. Markagailua txikia dela, baina leku faltagatik ez, Ez. Lekua badago. Jarri zuten leku horretan. Gora, bera, ezkerrera, eskuinera. 3 metro hauzka, bintzat ezkerrera eta eskuinera ere. Eta gora, 30. Edo 20 behintzat bai. Hori ere justukoa jarri zuten. Begira. Aritz Laskurain eta Sebastian González, Aitor Zubieta, Ruben Beloki, Oñaz Bengoetxea, Aze Sorta, Titin 3. Eta Mikel Idoate, ondoan dudalako esaten dute. Pablo Berasaluze ere hortxe dago. Mikel, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, pentsatzen dut pilotariok etortzen zaretela partido ona ikusteko gazbotan, ez da? Bai, suposatzen dute partida ona izango dela, ez? Nik uste dut txapelketako 4 pilotari regularrenak daudela, abelez dago, baina, Beroiz egon da eta jokatu dituen partidak oso ondo jokatu ditu. Eta bai, nik uste dut partida ona izango dela, suposatzen dute nahiko berdin da egongo dela eta agian detaile txikitan erabakiko dela. Erki, Miguel, gozatu partiduarekin eta salto batzuk jo, zuen enpresakoek tanto egiten dutenean. Mi esker. Eskerrik asko. Mikel Idoate, astearteko aurkezpenean, horre izango da. Erra pelotaka da. Bai horixe eta nola atera duen ezker hormatik Patxi Erroizek. Julen, ez du behar bezala bihurritu, jaso Punpalaster ongi Olaetxeak. Ezkerra irea luze, Paskualek eskatu eta atzera ongi. Eta Josan, lehen erdia ikaragarri gogorra, une honetan 425 pilotaka da. Lan erdietan 412, 11 eta 7 iritsi direnean ikaragarri gogorra, bigarren erdia ez du gain luzea izango. Ez holakotan bakar ematero itzendek, partidu horren gogorranen, lehenengo erdi horren gogorranen, bakar ematero itzendek, nekean gati, eskungati, eskuinka da, ederra Patxik. Aurrelarik erreza bukatzaile, aukera gehi izatu duelako. Eta guain kontan pelotaka da latza izan dek, Patxi Ruizena. Oso ona. Gozatu, bizi irten zaio. Hor aurretik besteat izan dik, antzekoa. Bai, de galdimen. Arrotu eta baztertu, doain denak zituen pilotaka da horrek. Benetan latza, erra. Ladis Galartzak esaten duen moduan hori ez dik eraman behar. Tanto izatea merezi zuen horrek. Hor duzu, irujo ere. Talkoan denak. Bueno, pilota zaleak eure garainoea etorri zaizkigu. Zelan doazen galdezka. Hau da marka, hau. Ies egindakoa eta azte deja da irten zaion Inigori. Utsa galanta eta barruan gertatu. Aitor Zubieta da oraindik ere atzelari txapelduna. Iaz xalak eta biek irabazi baitzuten. Binakako txapelketa nagusia. Elena, ea zer dion Etxarriarrak. Aitor Zubieta, arratsaldeon. Arratsaldeon. Egun pasa bikaina Bilbo aldean. Bai, egia esan giroa bikaina dago ez, jende piloa eta hola torraiteke gustora. Aitor, inbidia sanoa, baina inbidia. Inbidia sanoa eta asko gainera. Hola jokatzea egun honetan ikaragarria da ez, ikusten frontoia nola dagoen eta hemen gauden denon ikustut inbidia daukagula. Eta ze itxura hartzen? Nik beroiz ez dela, nik guaikan igual jarraitzen dut ez pentsatzen, ifen alde ekin dut. Partio gogorra, baino xalan alde. Edozein kasutan atzean egon daiteke pixkat, ez? Kakoa bientzat ere lehen finala, zu badakizu zer den hori, nervioak eta nola baretu? Nik uste dut bientzat lehen finala da, baina nik uste dut biek partio politia ingo dutela, eta seguru nago beroizek bere lekuan egongo dela, eta nik uste dut gainera partio gona ingo duela, ez? Ifen laguntzarekin, ongo ibiliko da, eta nik beraien alde ikusten dut.
Gerritik gora zuriz jontzita ikusten zaitugu, gerritik berare aurkei. Bai, medikoak permiso ematen diaten garaian segituen, eta gaina kriston gogoa daukala. Mila esker, mila esker. Zer gazatzen. Beno, Aitor Zubieta, laster izango dugu bai, galtza txuriekin. Oier Mendizabal ere hor da ikusleen artean. Baina hau palkoan ez. Hemen duzue, Patxi Ruizen eskuinka da, eta orain honetan Paskualek pilota garbia galdu du. 9 eta 12, eta ez dakit nekeak ezote dion Paskuali erasan gehien, oraingo sake zaila eraman du, baina Zabaleko arrastoaren gainean egin du pumpa. 10 eta 12, Oxan, aurretik joan dituk, Bana eta Bina hasi ondoren, 5 eta 2, 9 eta 4, 11 eta 7, baina hemen txegitiztek, gainean. Bai, gainean dituk eta oso godaula matek, bikote urdine. Esango nikek, Paskual motxelaldi pasatzen ari dela, pixka nekeare baita esku iketzekit, lehen bezala etzio golpea tiratzen oain bintzat. Erdiko pelotoi dita, ikaraz da erdi bultzaka, eta bai asko gelditzen dek eta ikusin behar hemen ze pasakoan. Asko, bai horixe. Alde hortatik Patxi Ruize konfiantza gehiago ematen dik, lehen esan deuna pixkeat, oain ez dik lehen bezala gozatzen lehen hain ez dik jotzen, baina oain partu dita ondo usteziek, fizikoki oso ondo zeok, asko biltzen dek eta lan aparta egiten dik. Alde hortatik partiu luzeatik eusteko eta konfiantza gehiago ematen Patxi Ruize Paskual epaina. Nulere idea igabe, zegile gaur, geldi hondek eta horra aurretik partua harra egin dizki, baina gaur ezker gantxo ze behin bi aldiz bakarri sartuek eta pelotakin zein ez dakila pixka da zebilek. Idea ez da justu xamarrezte gaizki jokatzen nahi, baina... Ez, asko galdu ez duelako, baina egin ere oso gutxi eta inspirazioa auzoan. Eta Olatxea berdin, Olatxeak aurreko txapelketan partiu ikusgarri egin dizki, ikuskizun emandik eta gaur leku ezin bilatuz bezala zebilek. Ikara, ze honen ikutzekit, ez te gai asmoatzen behintzaten be ezker bikaino horrekin. Olatxearen gantxoa, Osturretegik, Eutsi Mikelek. Artekarik atzea gogotik antu nasiik juk. Hasieran bezala zeo diru ematen dik azpitik, laroi euni. Azpiti eskatzen die, laroi euni. Gorrien aldekoek. Paskuale botiboleaz jaso batxik. Gorrien aldekoek izan dutela erronka, baina bukatu dira erronkaiek. 500 pilotaka tigora, Paskual hor efektu emana izan dio, celebre izan da. Eta orain zer, 8tik jaso partida. Ikaragarri gogortu da, atzera Patxik. Oaingo pelotaka doi, Ikaraz eskubi horrekin. Txokora, Julenek. Txokora, ederki oraingoan Olatxea. Amaika eta 12. Oain momentu enten urdin gustatzen dek. Oso ikusten de bikote urdine, baina partio horren gogorranen bueltak ematizkik. Urruna berriz motxien aldi emendik egosi, izango Patxi Ruizek, Olatxeak. Oso gogorra baitiko, 12 amaika eta 512 pelotaka da. Hemen da, Argindarra. Argindarra bator. Baina markagailua bere onera ez oraindik. 11 eta 12 doaz, oraintxe jarri dute. Behar den bezala. Eta epaile leku politi bilatu egan aurren, esan deuna, Martinena ez beste mundukoa, baina biste hona aukera behintzat, leku guztitat ikusteko mundukoa.
argindarraren kontuak argi geratu denez, lehengo igandean eta gaur argi geratzen ari denez konpondu beharrekoak dira. Ez dago kontu hori behar bezala antolatua. Eta beste oker bat ere badago, konpon daitekeena, argiztapenarena da. Argiak oso direkzionalak jarri dituzte, argia zabaldu beharrean oso leku batera bakarrik zuzentzen dutenak, eta leku batzuetatik besteetara sekulako aldea dago, bi diafragmaren aldea. Alegia, horretaz takizuenok, aixe ulertuko duzue, ezker hormaren inguru horretan 1000 luxeko argia dago, eta kantxaren erdian 2500-ekoa. Eta hori kamaren objektibora eraman da, bi diafragmaren aldea da. Diafragman bi puntu osoren aldea da, eta horrek asko zailtzen ditu, lanak ikaragarri zailtzen ditu gauzak. Eta, bueno, konpondu beharreko gauzak dira, konpon daitezkeenak, eta ea denbora asko baino lehen zuzentzen dituzten. Julen Retegi. Atzera Pascuale. Bueno, pilota berria da, eta gustatzen zait. Bikaine. Gustatzen zait. Horregatzen pelotak da oso, na Pascualena. Partida berdintzeko aukera izan dute baina ez dute lortu. Halere, oraindik asko falta da, eta Íñigo Pascual. Olaetxea. Moztu. Jaso. Atzera Julenek. Hori kontan pelotaka onda izan dek, luzea. Beharra hori ezkerrea, hori patxiko izan zeo. Oan Pascualena oso ona, tanto oso ona jokatu die. Juleneke bai, eta Pascualeke bai. Horra aurreko tantotan ematezin ia erdikuna zeola, baino tantoa bikaine jokatu dik hau. Jose Luis Bilbao Iñaki Gorostizaren ondoan, eta Jose Antonio Ardantza lehendakari jauna ere bai, eta Jesus Gartziarino, Azkuna Bilboko alkate jauna. Jose Antonio Ardantza lehendakari esan dut, lehendakari izan dakoek tituluari hilarte usten omen diote, eta horreatik esan dut lehendakaria eta ez lehendakari oia. Erantzuna eman dio Olaetxeak sakeari ezker gantxoz. Orain zer jartzea kosta egin zaio. Ez du behar bezala aprobetxatu Iñigok berriz ikara ez dakiz zerekin jo duen. Atzeko tontorrakin. Esku horpoarekin. Ordu aukera, txokoan luze. Eta Julen Retegik ezker bikain horrekin normabiko egin izan du. Eramateko pelota ona, baino jokaldi egin dulako txapazpian ikuste indako tanto aztala izan behar galdula Julenek. Hor bipa eta iten hasiek. Beno, ea zer dion Jose Luis Bilbao Bizkaiko aldun nagusiak, Elena? Jose Luis Bilbao, Bizkaiko aldun nagusia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Kosta izan da, baina azkenean pilota final handi bat Bilbon. Bai, realitate bat da. Ja, gaur gure lehenengo finala
ikusiko dugu, orain dela 3 aste final erdia gozatu genduan berton, eta egun handia da, bai pilota munduarentzako, guretzako bai Bilboko frontoia, errealitatea da, eta gaur lehenengo finalagaz, nik uste dut danok asko gozatu egingo dugu. 3 jaialdi, 3 beteka da, ez dago gaizki? Bai, guk zalantza bat egunkan, orain arte hau da, Bilbon afizioa bada, ala ez bada, frontoi bat betetzeko, ez da? Eta orain arte egin duguna, bueno, oso arregi ikusi dugu, afizioa bada, ambientea giroa bada, eta 3 aldiz bete egin dugu frontoia, eta urte askotarako. Nola ikusten duzu, finala? Bueno, pena da Barriola ez ikustea. Niretzako Barriola da pilotarik potoloena. Asko gustatzen jate Barriola. Baina goiko kuadrotan bai Aimar eta bai Sala nik uste dut espektakulo handia emongo duzkue. Eskerrik asko gozatu, mila esker. Bai, bardin, agur. Inigo Pascual gainean izan da, baina ongi moldatu da. Mikel Olaetxea. Gustura beraz, Bilbao jauna Bizkaiko aldu nagusia. Ea aspaldiko urteetan Bilbon izango den lehenbiziko finala. Ez baita, berez lehenbizikoa, lehen izan dira eskuzko pilotalekuak, eta Bilbon jokatuko den 7. finala izango da gaurko hau. Baina aspaldiko kontuak dira, eta ea aro berri honetako lehen finala gustagarria eta maila handikoa den pilotariak ala dira eta atzera Julenek ezkerrez, erki garria sartuta. Jaso Patxik. Julenek ez du hor bat ere asmatu, Olaetxeak txokoan jakua, atzera, Jaso, baino gehiago, Ormabikoa Patxik ez oso ona, atzera Arretegik, hemen dator Lizarrako atzelaria, eta eraman, Julen, erki. Oraingoan bai, besoak akotu eta anguluak ez zino beti aprobetxatu ditu Iruindarrak. 15 eta 12 eta partidak kolore urdin xamarra hartu duela aspalditxo esan dugu, baina berdintzen ez dute asmatu. 3 tantoz aurretik dira berriz ere Julen eta Inigo, eta ez dakit aurki 600 pilotaka da, eta pentsa oraindik zenbat falta zaien 22-ako. Bero, gaurko 4 pilotariotan buruz-buru 3 hartuko dute parte, Olaetxeak promozio txapelketan, Julen Retegik eta Patxi Erruizek lehen mailakoan, Inigo Pascualek ere izan du bere xantza, aurre kanporak eta bat jokatzeko aukera eman zioten Mikel Idoateren kontra, baina Mikelek aidean irabazi zion 22 eta 9. Promozio txapelketa bihar bertan aurkeztuko digute. Eta ea Olaetxeaz gain beste zenbat eta zein pilotari jartzen dituzten, eta gero zozketak zer nolako kombinazioak ematen dizkigun. Lehen mailakoa berriz, buruz-buruko txapelketa nagusia aste artean aurkeztuko dute. Julen Retegi dejadagile egokia da, baina hor oso gaizki. Eta lehengo ostiralean aipatu genuen, egunkarietan ere askok irakurriko zen duten, baina despistaturik baldin bada ere, jakin beza, Abel Barriolak gaurko finala bakarrik ez, aurtengo buruz-buruko txapelketa nagusia ere galdu egingo duela. Azkenean, ezker eskumuturre horretatik operatze erabaki duelako, hor eskafoidearen ondoko lotailu bat hautsia edo ia hautsia du, finala jokatzeko moduan zen aregatik, baina luzarora jarraitzerik ez dauka, eta ebakuntza egitea erabaki du. Beraz, 3-4 hilabete beharko omen ditu
Ez du aspaldi honetan suerteari eskerrak ematen lan handirik Leitzako txapeldun handiak. 600 pilotagatik gora. Gantxoa, ongi Julen. Ezker Ormarantz, aztertu egin zaio baina jaso Patxik. Pascual, erradu ginigo. Ez du arrotu. Baina hola erdibiden arramatuik, Patxi Ruiz da mingintzio. Ezker zehar ederra, ongi Julen. Ze defensa, Ongi Julen, gero efektuarekin zijoan pilota hori eta efektu horrek eramandu pilota kontrakantxara. 16 eta 13 oraingo hau ezker zehar bikaina. Bizkaiko bi txapeldun handirekin da Elena Azpeitia, Iñaki Gorostiza eta Jesus Gartziarinorekin. Aurrera Elena, ea zer dioten. Balaxe da, hemen ditut biak ondoan, partida adi ikusten ari ziren, baina guk eskatuta gugana etorri dira eta eskertzekoa da. Jesus Gartziarino, aspaldiko partez Bilbon final handi bat, pena Bizkaitarrik ez finalean? Hori pena handia da, baina emetik aurrera uste dut, urtengo da bila, ikusi hau frontoia eta derrir urten bida ematik. Gazteak ere hortxe daude eta urte batzu barru, Bai, hor datoz eta datozela frontoeratik ezi da jela eta etortzen gai, merko egunak moduen. Barriolak jokatu dabe horren beste aldatze alda finala, Iñaki? Bueno, hemen Barriolak segidore asko duko eta baina, bueno, finala ikusi da Barriolari bete egin dela frontoi eta Bilbok ikusi da afizinue Bilbon berbiztu injala pelotara. Garrantzitsua final polit eta hundi bat ikustea, Jesus. Bai, holtsa ikustera torri gara eta, suerte pixkat egun da ikusten duen dano, posi jueteko. Alaxe izan da dila, mila esker bioi, partida hona ikusi. Ale, agur. Pilotazale berriak ekarrarazi ditu frontoi inauguratu berri honek eta jakina garrantzitsua da. Final gustagarria irtetea ere. Kirol honetan goi mailako ikuskizuna dagoela egiaztatu dezatela. Julenek txokoan deja da. Txokoan hola etxeak ere. Pascual. Ies egindakoa, oraingoan txapapera. Suerte pixka bat izan dik aurren aurreti baino, hain gontan txapazira. Pascualek eginak 3 ditu, bata suertez 2 atzean, galdutakoak 4. Patxi Ruizek berriz, eginak 2, 2 atzean, pilotaka da ikaragarriak 2, galdutakoak 3, 2 pilota on eta behartutako bat. Eta hor, Yolanda Alzola, telebistako aurkezle ezaguna, ikusleen artean. Atera du Mikelek, larri, atzera Patxi. Pelotoitan da, indarka ire gaur olatxea. Urrutiti ezkerran txokine eta pelotoi behare bile guteko zirgio, sartu nahi bau. Txartzat eman dute. Aukera ederra zuen, txokotik zabalerako Ñakoa. Polita izan da, baina... Xavier, eta hemen beste lagun bat ere tomatu dugu. Horrela.
15-16, aurrera Koldo. Euskal Telebista kate bat baino gehiago dauka, jakina, eta horietako batean, eta ari da lanean, Fernando Goñi gaurko honetan, baina pare bat hitz lapurtu egin behar ba, binaka hainbesteko maila eman duen pilotariari. Arratsaldeon. Giroa politia, eta partida ere, espero politia. Arazi da, ez? Giroa ederra, eta espero dugu partido ederra bat ikustea, ez? Berno bat ezen den. Lehen da bizikoa, desente luzatzen ari da, dagoeneko urduri egongo dira pilotariak. Bai, nik uste dut, pelotarintzat ez da hain ona hori, ez? Baina, egian ikusentzat ere ez, baina, bueno, arazetea da partidua, lehen da biziko partidua, luzea eta gogorra, eta, bueno, aber ze ikusten dugun gero, ez? Zeitxura ematen diozu bigarrengoari, Abel ez da egongo, baina Mikel hor dago. Bueno, ni espero dut partido on eta polit bat ikustea. Nik uste dut Mikel Beroiz guain arte azken partidutan oso maila polita erakusten ari da, eta, bueno, espero dut partido polita ikustea, ez? Ala den, eskerrik asko, Fernando, ondo segi. Bale, zuei. Fernando Goñi, binaka lau txapel irabazi zituen Zubiriarrak. Bada zerbait. Tantontan sake bueltan aukera herri izan dikolatxea, bile junde, baina ez da sartu. Hor bultzaka. Nola bait, Pascual. Gero urrena berriz kolpea garbi tiratzen dio. Han hiru lauti desberdindek. Hemen pixu onduikin etortzekatzeko kuadrotan. Eta hor ikusten de behintzat eskue ikara onduikin sartzen dela. Erdibultzaka. Geoan pelota ona unen. Ibiltzeztanen da pelota ematekoa hori irukuadro hildako pelota unen urdun, bai, urdun golpea tiratzen ziren, baina bai antzen larri zebilek, larri dailenez. Luzegie, partidue, gozatzeko luzegie. Barruan larri. Pascualek ez du gozatu. Eutsi Olaetxeak. Julenek lagundu inbertzio pelotoetan pixka bat. Larri ikusten dugu, oso larri Pascual, Zazpion pilotaka gora. Eraman Inigo. Eta zuen iritzi berekoak dira, hemen dirua jokatu nahi duten horiek izan ere, naiz eta Retegi eta Pascual tanto bat aurretik diren, dirua parean urdin dago. Ongi batxi. Pascual. Eutsi. Sofritzen ari da baratu zarra. Sobatxi. Era motel dute pelotarik, ez da garritzekoa. Julen engantxoa. Ormabikoa bikaina Mikele. Osona. Aspaldiko partez, A2 Jaun Andreok, A2, Bana eta Bina joan dira, gero alde handi xamarrak izan dituzte, Retegik eta Pascualek, eta orain 726 pilotakadaren ondoren, pare-parean dira berriz ere. Beno, final honetatik oso urruti ez dira ibili. Sebastian González eta Aritz Laskurain, iaz sartu ziren finalean, aurten ateetan geratu dira. Ea zer dioten, Elena? Bai, alaxe da, egungo txapeldun horrekin nago. Sebastian, zer pena, gertu egontzar eta urten ere. Bai, gertu, baino ez barne ez, orduan ez esango dugu, bain besteak ikusten. Eta, nola iruditzen, partido nola ikusten duzu? Nik uste hau partidu dikia dela ez, partidu oso gora izanen dela, eta lau pelotari oso onak jokatuko dutela finala, orduan ezin da jakin ez, partidu hasi baino lehen, baino espero duguna da partidu poli bat ikustea. Aritz, aurreko bi jaialdietan ez da erreboterik bidalitako pilotarik izan, ikusieko aldugu orain aurtengo finalean? Bueno, ikusiko da, ez da almena garbi dauko adakela, pelotari bate baino gehiago,
baina, bueno, partidu matitzen da bezen, eta rebotera heldu ez arren, beltzian pelota asko sartzen da bezen, ez? Atzean egongo da, ez hor pixkaz finala? Bueno, nik uste dut Laurek be garantia asko pelotara izan diala. Mikel oin atzenen momentuan rebotez sartu dan arren maila eta segurtasun handiko atzelarixa da. Eta, bueno, Begino txapelketa oso nada bilitzen, eta aurlarixa, bueno, dakigu zei sardian, ez? Diote bientzat ere final lehenengoa delako eta bueno, beti ere presioa eta urduritasunari nola aurre egin garrantzitsu izan daitekeela. Nik uste baiet, baina bueno, Beginok final erdietan partidu osoan egin zitsuan, atzenengo partidua Eibarren hilo bizizekan eta bueno, partidu borobila zeban eta nik Mikelengan konfiantza dakan nik uste dute ingo da bela. Pronostikoa, Sebastian? Pronostikoa ez dakit, baino irabaztea basala. Etxekoaren alde, eskerrik asko, Sebastian. Eskerrik asko. Sebastian González eta Aritz Laskurain. Aurtengo finalean ez dira sartu, baina txapelketari asko eman diote, pilota galdu duen orain Patxik. Hainbeste kosta zaiek, harrapatzea, eta... Aspalditxo gane galdu gau, ez hasieran izan dizki galdutakok, hau pilatu intzaio, pelota pixka bat, baina ala ere pelota erdi-erdiko bat aguna zegin. Hor erdi besagai jo behar izan dek, eta hor eskubiko toldo gorri horta, intzaio. Aldein zio pelota, uno aldein. Bueno. Aritz Laskurainek zer esan duen entzun duzue. Historiarako geratuko da lehendabiziko errebotea jotzen duena. Eta horrek txirritaren bertso bat ekarri gogora. Lehendabiziko tiroa ziur sartuko nizun beltxian. Eta bigarren hautsegindare inporta hondirik etzian. Lizun xamarra da, baina horixe bururatu zait ba. Aritzek esan duenarekin askotan sartzen baldin badute beltzean. Atzera Inigo Pascualek aztertu egin zaio Juleni. Atzera Olaetxeak ere eutxi Pascualek latz sufritzen ari da Inigo. Aurten asko izan ditik, sufritu beharreko partida. Eta devolutzea zemakik, egun batzutan ondo, sardilene, pelotan ondo, beste batzutan erdibultzaka, konfiantza gutxikin ezin gozatu, nik uste Jaiokin ibiliala, gora berakin, Jaioa hoi behotzeanen, horrez aztako ondi ematei. Dirua gorri, batak egin, besteak egin, diru aldatu egiten da tantu batetik bestera, eta une honetan, dirua parean, gorri. Gantxoa, urruti xamarretik. Sotamanoa orain, hor da Pascual. Horre nik uste efektua emana izan diola. Ezker Sotamanoz Julen ongi, bakoitza bere lekura doa, eutsi. Patxik ez dago erresa, honi antzematen. Atzera Patxik, frontis erdian jota, behar beste arrotu gabe. Ten artelanen pelotarik. Eutsi Patxik. Olaetxea, bostera etorrita. Ederki moztu du Julenek. Eraman Olaetxeak, txokora Julenek ederki utzi du eta tanto. Ez dago hobeto pausatzerik. Goxo. Efekto handiarekin. 18 eta 16 gorriak berriz aurretik. Eta pelotak da zazpi. Zazpi 160, 17 pilotak da, bai. Dakizen bat gehiago luzatuko den,
Baina, bueno, errepikapen hau berria duzue. Pilota partidetan sekula erabili gabeko irudiak dira, sekula ikusi gabeak. Izena nola du lankideok. Bueno, hemen txeguzue. Begira, nola antzematen diren gauzak, xehetasunik tikienak ere, nola ikusten diren. Hor, slow, nola? Motion. Bueno, euskaraz bataiatu beharko dugu. Atera du sakea. Retegik eta berriz ere nolako erantzuna eman dion bigarren aldia badu. Moztu Pascualek jaso. Ormanikoa txapara. Gauza harrigarriak egin ditu tanto honetan Olaetxeak. Sakearen erantzunetik hasita. Bigarren aldiz joduan urrundik oso ongi gurutzatu eta asko bortxatu. Julen. Ikeragarri, pelota oso zaila emandik da Urrua Pascualek, bai, txapagainen. Ez pelota eramaten du. Eta hor txapagainen oso pelota zaila eramaten dik, eta kio jokaldi batea zan frontoia eroiko duen, bipa eta indik efektokin. Oso ongi egindako jokaldia izan da hori ere, efektua doktore eman da, baina txapara joan zaio, horrek merezi zuen tanto izatea. Keinu gutxi egin inigo hori, Julen. Hor. Neurri egokian sartu daba. Eta Josan etorri dituk, partida berdindu ditek, osoago zeudela ematen zian, eta Agusti Gualtari duzue, trinketeko txapeldun handia, kubatarra. Eta orain 26. Bai, Pascualek partiu erdiako ia ero inbertzula ematezin, baina zuti segituik. Batzutan balantxaka, beste atzutan ematezin atza piztu indala, atza balantxaka, baina eutxintzio behintzat. Eta bikote urdinek horra amasein nahi die, baina ez die partiu aurrera dateatzen jakin noain inkoz behintzat. Oso zain jarri zaiek. Beak oso nekadu da ikustetuk. Pasara hundi hartu delako. Soberak inork ez du. Gogorra izan de, gogorra. Denak larri. Gogorra gozatzeko, bai pelota zalentzat, bai pelota intzat, eta baita finala jokatu behar duen pelota intzate. Beste montzai ote bala izan da. Barrun eugitzen tensiokin. Eta kontuari izan behar dugu, bi finalista behintzat berriak direla. Sekula lehen mailako finalik jokatu gabeak. Zortzieun eta 5 pilotaka da. Pascualek eskuinka da bizia, gurutzatuta zijoan, ongi sartu da. Olaetxea, Patxi Ruiz. Justuen txean, Ruiz ere. Txokoan pausatu nahi izan du Retegik, eta ia eskuan geratu zaio. 17 eta 20. Zortzieun eta 11 pilotaka da. Ez dute etenaldi handirik egin. Ordu bete eta 18 minutu ez oraindik. Eta dagoeneko 8 eta 11 pilotaka da. Ea zer dioen bada Kubako izarrak, trinketista txapeldunak. Gualtari, arratsaldeon, buenas tardes. Buenas tardes. Bueno, ¿qué? ¿Animar al paisano Xala o qué? Sí, aquí vine, bueno, no le puedo decir mucho porque de frontón no sé mucho, pero bueno, lo único que le puedo decirle es que tenga tranquilidad y mucha suerte, porque Olaizola también juega, Vejino también, y bueno, Veroy va a dar todo lo que puede. El frontón supongo que espectacular, bastantes más. ¿Habrás jugado más de una vez con menos gente y menos público? Sí, porque bueno,
mayormente en Iparralde es la capacidad del trinquete moderno de hasta 1.500 personas. Ya 3.000 son cifras mayores. Pero bueno, el frontón está espectacular, el ambiente muy bonito y bueno, solo falta que salgan los pelotarios a darle al público lo que se merece. Pues que veamos una gran final. Muchísimas gracias, Waltari. De nada. Waltari Kubatarra. Baina sake erantzun gustukoa izan dut, baina txapagain larri alde hortatik suerte izan di Pascualek. Eraman. Oso larri. Aukera oso nazio baino ja nekatutare bai, eta jokaldi horietan gaur ezkergantxok etziok behar bezala funtzionatu, olatxeai. Lan ikeragarri indik, baina ara berriz txapagain larri eta tanto. Eta tanto, latz sufritzen ari da Inigo. Honek hartu behar du lasaitua. Partida amaitzen denean. Londo egiteko ere nekatu egin. Egin nekatuz gero lo ere ez baita ongi egiten. Begira. Kamera berezi horren errepikapena, eskua nola mugitzen den pilotaren zartadarekin eta denak ikusten dira. Eta hau pilotan berriz diotsuegu berria da. Atzo askok ikusiko zenuten Barça eta Madrid edo Madrid eta Barçaen arteko partida. Eta han ikusi genuen eta erakutsi zizkiguten horrelako errepikapenak eta pilotan ere hementxe duzue goi mailako teknologia. Kamera berbera da. Azze gantxoa. Hauen garaie, santzio beburui. Zer esan diezue lankideok? Kamera berezi horri buruz. Bueno, Espainiar estatuan bigarrena omen dago. Lehenbizikoa, ez? Atzo erabili zuten behintzat eta hemen herrietan ari baitzait. Bueno, kamera berbera da. Berbera. Bueno, Europan boskarrena omen da. Bueno, alegia ez dela askotan nahasten gara eta askotan erabiltzen ditugu gaizki berdina eta berbera. Egun berdinean jokatu zuten eta egun berean jokatu zuten behar du, baina kasu honetan nik kamera berdina izango zela uste nuen eta ez, kamera berbera da, atzo. Madrilen erabili zuten kamera berbera ekarri dute gaur Bilbora. Eta Europan bost besterik ez ikusten, zertaraino dagoen aurreratuta gure teknologia, geu harritzen gara. Olaizola bigarrena eta Begino alde batetik, Xala eta Beroitz bestetik, gaurko final handian eta 1.000 euro irabazteko aukera duzue. Deitu edo bidali mezua. Atera du Olaetxeak sakea, lau tanto jarraian egin behar partida irabazteko. Bueno, ez dute lortu. Zabalean zulo handia zegoen. Han jarri du begia, baina pilota begia baino metro erdi beherago. Honen bestez, partida luz eta gorrau gorriek irabazi dute. Julen Retegik eta Inigo Pascualek. 22 eta 18, 845 pilotaka da. Eta ea zer dioen labur Abartzuzarrak. Zorionak. Kerrik asko bai. Luzea eta gogorra eskua nola? Kolpeatuta, nahiko ondo nabil eskuetatik, baina kolpeatuta bai eskuma eskerra, partidu gogorra. Hemen atxean pisu asko hartzen du pilota eta uste dut
atxelarien lana zebetatzen du lengoan. Ze iritzi, lehenengo finalak. Uste du Xalak jarriko duela ritmoa eta frontoi honetan mina asko egingo du. Eskerrik asko. Iñigo Pascual, Xalarekin txapelketa jokatutakoa da, binakako txapelketa finalean sartzerik ez zuten izan. Xalak 3 final jokatuak ditu, 3 atzelarirekin, lehenbizikoa Lasarekin, 2. Eulaterekin, 3. Zubietarekin, 3 irabazi, eta gaur, aurten, 4. pilotari batekin, atzelari batekin iritsi da, eta beste batekin, 5. batekin jokatuko du. Beno, ikus dezagun lehenbiziko partida honek zer nolako datua, zer nolako estadistikak utzi izkigun gaurko izarrak berotzen ari diren bitartean. Julen Retegik eginak 7 izan ditu. Sakez bat, eramateko azen baina, Airez 2, Zabalean 3, atzean bestea galdutakoak, 5 erasoan, bestea Garbia. Olaetxeak eginak 6 izan ditu, Sakez bat, Bibaretaz bat, Dejadaz bat, Airez gainerako 3. Galdutakoak 8, 6 erasoan, azkena tartean, beste bat Garbia eta behartutako bat ere bai. Eta atzelariek, Iñigo Pascualek eginak 3 izan ditu, bata Suertez, Zabalean izan denura, bat ere kontroli gabe, baina barruan. Atzelarien datuak erakusten dizkiguten gure lankideek. Horratx, esan bezala, eginak 3 Pascualek, beste biak atzean, galdutakoak 3 pilota hon, eta behartutako bat, Patxi Ruizek atzean 2 egin ditu, 2 eskuinka da zoragarri, galdutakoak 3 pilota Garbi, eta behartutako bat, pilotakadak asko, eta oraindik gehiago denbora horretarako. 845 pilotaka da, eta 10 minutuko 100 pilotaka da, baino gehiago irteten dira. Asko da, ikaragarri da. Ordu bete eta 23 minutura iritsi gabe, jokoaren iraupena 43 minutu. Beno, gaurko izarrak zein diren gogoratuko dizuegu berriz ere, gaurko estelarra, gaurko finala, bibikotek jokatuko duten, alde batetik, Gorriz, Olaizola bigarrena eta Aritz Begino, Aimarrentzat 5. finala, txapel bat du, Beginoren lehen finala izango da, bestetik berriz, Xalaren 4. finala, jokatutako 3 irabaziak ditu, Mikel Beroitzentzat lehen bizikoa, eta gure lehiaketan parte hartu nahi izateko gogoratu, 806 5 bat 7-3 deitzea aski duzue, edo bestela berriz hartu eskuko telefonoa eta bidali mezua 2-5-3-0 2-5-3-0 asmatzen duzuen onartean, sari ikaina, mardula, bolsa ederra, 1000 euroko saria. Eten alditxo bat egingo dugu, ez zaiteztela urrutira joan, laster izango dituzu ez zuzenean, Bilboko Bizkaia pilotalekutik. Oraintxe arte. Jaun Andreok, arratsaldeon dizuela berriz ere. 7:25 gutxi. Lehenbiziko partida luzea eta gorra izan da oso. Eta finala, Joxan, normalea meintzat ez duk hain luzea izango ala? Ez dik ematen, gaina bi aurrelari, arpegi emango duen aurrelari, garrematatzen dakienak, maila ikeragarriko aurrela dituk eta partidu luzea juten den normalen, kantxagatik pelota gastatzealako izan lehike, gaurko kasua zuen hoi, baina normalen aurrelarik ez duelako asmoatzen, egun hona ez duelako izaten partidu tanto bukatzen, eta orduan partidu gogortu iketuk, gaurko kasua ez dituzte olakoa izango nik. Berotzen ari dira, laster oraintxe atera dituzte gainera, Atano 13garrenak prezintatutako kutsatxoan urrea bezala gordeta ekarri dituen pilotak, beraz une honetan darabiltzatenak izango dira, gero partidan erabiliko dituztenak. Eta hor duzue Mikel Beroitz iaz jokatu zuen txapelketa,
Juan Martínez de Irujorekin jokatu zuen, eta final aurrekoetan sartu ziren, finalean ez baina, aurten berriz, Merino bigarrenaren aldeko apustua egin zuen Aspe enpresak. Merino bigarrenak oso lan ona egin du, ikaragarri ona, baina txapelketan jokatu dituen bi partidetan eta txapelketaz kanpo jokatu dituenetan ere oso puntu honean dagoela erakutsi du Mikel Beroitzek, eta gaurko lehen final honetan eman dioten aukera handi hau aprobetxatzeko ahalegin guztiak egingo ditu, nola ez. Mutil gogorra da hau, zaildua, hain gaztea izateko, eta saiatuko da Xalaren bizkartzain fina eta sendoa izaten. Beno, guk hemen duzue, lehen aipatu dizuegun kamera hori, zenolako xetasunekin erakusten dituen gauzak. Benetan, irudi interesgarriak ematen ditu. Oso interesgarriak, eta gainera, ez gaude horretara ohituta. Beno, lau pilotariak harrapatu ditugu. Ez, finala jokatu baino minutu gutxi lehenago, hor ja urduritasunarekin eta konzentratuta egotea nahiago izaten dutelako, baina lehentxeago harrapatu ditugu laurak ere, eta ara zer kontatu diguten. Finaldien askoz entrevista gutxillo, Hola, balua jokatzea. Ontsatxi berdik eta finala. Nor da babeslea? Magnesitas de Navarra edo Magnesitas Navarras. Beno, hauesek lau izarren, lau protagonisten iritziak, orain, batzuk pilotalekura iritsi direnean, artean ere kaleko erropakin zirela, beste batzuk berriz ja pilotari jantzita, eta hemen Bilboko Bizkaia pilotalekuan 3.000 lagun dira, badakigu milak asko zaretela. Hainbat txokotatik begira zaretenak guk geuk dakigula, Salou, Barcelona, Torrevieja, Madrid, Segovia, Soria, Burgos, Salamanca, Brusela, Paris, Bordele, Akize, Londres, Belfast, Boise, Idaho, Rock Springs, Wyoming, Chino, California, San Francisco ere bai, New York, Bogota, La Plata, Buenos Aires, leku guztiet horietatik, badakigu jendea begira izango dugula. Guzti hoi, Bilbotik, besarkada estuana, goraintziak.
ez da gizue zenolako poza den, zuek hor arretaz begira zaudetela jakitea. Lehenbiziko sakea. Lehenbiziko sakea, zer izan da Urdin. Beraz, If Salaberri salak emango dio hasiera partidari. Eta zer rote diote gaur aholkuak emateko ardura dutenek. Roberto Garziariño, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Bueno, lehen da biziko sakea Urdin, eta lehen da biziko tantotik hemen gauza garrantzitsuak, ezta? Bai, lehenengotatik aurretik hasi, tranquitxua betiko. Ze partido espero duzu, Roberto? Gogorra, nahiko gatza. Beti izaten dugu Barriola ez dagoela, baina gazteak ilusioa, indarra, eta gainera jokoa dauka. Bai. Momentu honetan golpe izobeto da Abel baino. Abel beste gauza batzulekoz, baina azkenengo partidutan, desde luego Mikelek joko oso onako indau, partidu goizenak irabazi indau, baina irabazi dauz bere joko erakotzile. Bukatzeko, garrantzitsua da irabaztea enpresarentzat ere, ezta? Bai, guretzat da bai biztintzako, bai. Finalak beti irabazteko diez. Suerte izan. Zerrik asko. Roberto Garziariño. Final asko jokatutakoa da, bera ere. Naiz eta irabaziak gutxi izan. Binaka bai, Binaka irabazi zuen. Buruz buru, bost jokatu eta bosta galdu. Jokin, Etxaniz. Azkenengo aholkuak eman behar, ez da. Bueno, era ja jakitzen da zerrin behar, da, bueno, ikusin behar, lehenengo tantotan, nola gertatzen dien gauzak eta horik, baina, bueno, normalen ja jakitzen dute, zerrin. Ze partido espero? Bueno, pentsatzen do, final bat beti zaila da, asmatzea, baina, bueno, Laurak ikusita, ematen du gogorra izan daitekela, orduan, lortzen badugu, jokoan sartzea, eta, bueno, xala be jokoan sartzen bada, aukerak eukiko dugu. Garrantzitsua da enpresarentzat ere irabaztea. Bai, batez ere pelotarien dako, erendako final bat jokatzea, txapela lortzea beti ona izaten da, Suerte izan. Vale, eskerrik asko. Bi botilleroak. Gauzak argi daudelakoan, gero argi daukaten hori praktikara eramaten nork asmatzen duen. Sekulako tikitaka artekariek, ikusleak bakoitza bere lekura. Hasi da partida, sotamanoz erantzun dio Aimarrek. Xalaren gantxoa, ez zainona. Beroitz. Erki gozatu du. Erki ezkerrez, Begino. Bueno, hasierako pelota gara izan ditu behintzat, Begino nare bai, ezkerrez, bai eskubize bai. Eta Beroize berdin. Horrek esan nahi dik, atzelari behintzat. Hor puntxu daela. Hala ematen du. Hasiera ona eman diote, bai, gozatzen hasi dira. Xalaren bolea. Erasorako dago Xala. Final aurrekoetan jokatu zuten partida erabakigarri hartan, erabakigarria gorrientzatzen, ordurako Urdinak sailkatuta zaudelako. Xala pasatzen saiatu ziren behin eta berriz. Aimar eta Begino gaur hain garbia izango alda. Taktika berbera ekarriko ote dute. Ikusiko dugu. Bi atzelarintzat behintzat lehen finala. Galak eta Aimarre final asko joan dut azerek. Beti maten dikara pixka bat, baina hasiera oso namantzia bi atzelarik. Xala dago hemen erritmo aldaketa nabarmena egiten duena. Hor, Sotamano latza jo du. Lehenbiziko tantoa berotzeko erra dute. Eta konfiantza hartzeko. Aimarren gantxo oso ona. Jaso Xalak, Sotamanoa, erki atzeratu du. Beroitzek bikain eutxi. Begino, kontrakantxatik, ongi. Jaso Beroitzek. Haze giroa dagoen, ikaragarria. Ongi Aimar.
Erki kendu, Beroitzek. Haze tantoa jokatzen ari diren. Gaizki jotakoa, baina barruan. Suerte puska bat izan du hor. Aimar. Sartzen ari da, bai. Ezker zeharra, ederra. Bildu Aimarrek. Fresko ikusten dit Aimarre, Ongi hasi duk, Larri baina barruan hori ere. Suerte puska bat egin dabil. Lehen tantonetan Ariz. Pare bat pilotaka bat ameintzat. Hor Beroitz penatan geratu da. Ezker Orman sartu ez duelako. Berari sartu zaio gero Ezker Orman. Ongi eskatu eta eutsi, Erki. Moztu Aimarrek. Gantxoa. Bai, erasorako dago Aimar ere. Partida hasiera honetan behintzat. Gantxoa ongi markatua. Jaso Xalak. Engainatu egin nahi izan du. Atzera jotzeko keinu egin eta gero txokoan goxo utzi, baina oso arro utzi du. Aimar, beste gantxo bat. Ez du behar bezala jo hori, Xalagireki. Tanto nekagarria benetan, Jo. Gogorra, ondo jokatu. Oso gogorra. Pelota guztiko onak. Erki Begino. Bederatzi eta laurdenetik, jaso Beroitzek. Bote kaskarra eta tantoa urdi. Mikel Beroitzek larri eramandu. Aimarreia postura hartua zuen, oinak tinkatuak zituen. Eta erreakzionatzeko betari gabe utzi du pilotaren pumpa oker horrek. Bat eta huts urdinentzat lehen biziko tantoa eta lehen hau. Eurek aukeratutako pilotarekin jokatu badute ere, Xalari etzaio nonbait hainbeste gustatu eta saskira etorri da. Xabier Errasti, hasiera gogorra benetan finala. Bai, hasiera gogorra ederra, lan askokoa eta, bueno, niretzat diruan dagoen diferentzia ez dago kantxan, ikusiko dugu. Venga, eskerrik asko ikus ez dagula partida ona, mila esker. Zurei. Hortxe uzue, oinak tinkatuta zituela urrundu zaio Aimarri gorputzetik eta eramaterik ez du izan. Pilota horietan normalean ongi moldatzen da Aimar, baina zen ongi jotako pilota eta bote horrek ez ustean harrapatu du. Xabier Errasti, pilotari profesional izana, Jokin Errastiren anaia gazteagoa, aurten 41 egiteko nik uste, eta gaur egun Euskadiko Pilota Federazioaren presidente dena. Bai, Xabier, eta nioen esan dut diruaren aldea handiegi iruditu zaiola Xabierrek, baina ez dagoan besteko alderik, 600.000, 650.000, 700.000 eta horren 800.000, hau da, 80.000 egiten ari dira, beraz, aldea dago, gorrien aldea dago, baina ez, hanbestekoa. Ez da, aldea handia ez. Xalaren sotamanoa, pilota Biurri baizi joan, gantxoa Aimarrek ez du hainbeste gurutzatu hor. Aukera handia ziren, zulo handia zaukera, baina ez ditzeatu, ez dira asmoatu. Ez dira asmoatu gurutzatzen. Pilota ederra. Bai, ez ditu, muitza kosta dituk, Eta nik pentsatzen dit, Aimarrek eta ateatzen guen hauen di, gehiago, kostako zaiela. Zekenagoa izango dela. Aimarren gantxoa ona, baina urruti xamarretik, horregatik eman dio denbora. Xalari, eutsi Beroitzek, sendo, Aritz Begino. Aimar urrundik, Xalak atzera, bole Aimarrek Biurri, ongi. Aimar ongi ikusten dut. Eskun sotamanoa Xalak, Erki. Beroitz. Egun pilotaka tigora dagoeneko. Haze gantxoa jo duen ere Xalak. Txokoa dejada. Ongi Beroitz. Ezker sotamano ikaragarria. Beginov zer da, hau. Haze tantoa jokatzen ari diren txokoan dejada. Eta Xalak ezin. Bana.
Gados jaun Andreok, gados. Hasiera ikaragarria eman diote partidari. Bi tanto oso ongi jokatuak, biak oso ongi jokatuak, eta zen olako defentsa erakutsi duten Xalak eta Beroitzek. Bai, Beroitzek harrigarri izan dek, hor eraman duen pelotoi txokon utzi honoi, beti zaio otealako, hor buru bainez pasatzea bat zeukeko deja daitea, eta beti erdibide neotea ez da, pelota zaila eraman dik. Eta hain bar oso ondo mugitzen hasiek, Oso ongi, fresko ikusten dit. Be buruki konfiantzakin. Eta Josean, nik uste aipatu beharrekoa dela, Aimar Olaizolak eta Abel Barriolak lortu dutena. Belaunean lesio larri bat izan, oso larria ere, denbora askoan kantxetatik kanpora egon, itzuli, eta Barriolak gainera lauterdian ere han izan zuen finalean, eta orain binakako txapelketan hemen dituk biak, nahi baldin baduk esan beharrekoa izango duk Barriolak txapelketako aurrelaririk onenarekin jokatu duela, Aimarrek enpresako atzelaririk onenarekin, eta nahi duan dena, baina biak finalean, eta biak maila hundian. Bai, pelotari handi dituk, eta horregatik, pelotari handi dituk, bat bauen pelotari bat, esatezuna, pelotari handi edek, eta lehen mailako pelotari edek, gaizki dailenene, lehenengo mailan ondo moldatzea na. Uedek, lehenengo mailako pelotari ikaragarri dituk, eta bai, erdipurri ebilitu, normala hanbezela, olako lesio atetea eta baino, hain handi dituk, gaizki erdipurri bilienene, ez zaiek antzeman. Eta baki ikusien, ora iritsien, launtza normalen baina ondizioa izan die, izan dekena, batek Xalagin jokatulako eta bestek Beginokin jokatulako, baina alata guztiz, meritu ikeragarri edik, hemen finalea iristea, finala jokatzen egotea. Gorrien pilota kantxan, lehenbiziko aldiz, pilota ederra da, oso ederra, Xalak ireki, atzera Aimarrek, erki, zaila da hori. Zaila, eta Beroitze, gora, etzen da erraza. Etzen ez erraza. Oso ongi Aimar, non jarri duen. Fresko ikusten dit. Da hasierako sensazio beti izateiu, eta importante dituk, pelotari nola ikusteken, nola astean. Beroitzek eskuinez Barriola baino takateko ondixiagoa ematen ziok, baina ezker horman sartu askoz gutxiago, eta Beginoren kontra asko balio digorrek, Bai, batipa Beginon kontra, oso importante, hor ezkerra bilatzea, gaientzen eskubiz, palaz bezala jotzen duk eta minik ez diok egiten. Atzera, hemen dator Xala, eta jaso, Aimar. Kantxoa, erki Beroitz, txokoan utzi, Xalak harrapatu dela eraman, hor da Beroitzek ezin, azet, onzoa ikusi dugun. Ikaragarria, nola mugitu duen Aimarrek pilota, zen olako defentsa erakutsi duten Xalak eta Beroitzek, biek, Eta tanto bikaina izan da, eta Aimarrek partidari eman dion hasiera, benetan aipagarria, Atzean bat egin du, dejadaz beste bat, eta airez egindako bat ere badu. Benetan, aipagarria hasiera hau. Lautan total lau ege ikusgarri izan ditu, gogorrak eta oso gogorrak eta baino ikusgarrik. Beno, eta dena berak egin du orain arte, Begino, Xalak eta Beroitzek galdurik ez dute, Olaitzolak eginak 3 galdutako bat. Aimarren sakea. Gantxo ikaragarria. Beroitzek ezin izan dio kendu eta Aimarrek ez du barkatu, ikaragarria gantxo hori. Eta gaurria bai, txapelketan da Beginon beharra izan dipartu askotan da zehan da behare nahiko lanak indabili zenbat garaitan, txapelketako zenbat garaitan, baina gaur goi mailako Aimar ikusten, nahi gatxikazio honetan, Eta aurreko tanto tikusi gainea eskubikin da pelota mugitzeko garaien, eta gero gainea airez da konfiantza ikeragarrikin jokatzen ari dut. Xalak bolea zabaleratu,
Beginori jartzea posta egin zaio hor, Beroitz. Erki Begino, oso seguru. Ezker hormadan, zoraingoan bai. Pelota gutxi biltzen dut, Multzea asko kostatzen dut, baina gero multutare ez da biltzen, gutxi biltzen dut. Xala! Bien tartera, ez du bain egoki hori. Beroitz! Bai, Begin honentzat aproposa, hor, denbora makina galdu du. Ezker horman nahiko garbi urte maitzaio. Eta pilota aukeraketa egunean ikusi genuen, eta geu hemen ginen, badela, Saskitxoan bizia edo bizi xamarra, bizizkoa, Aimarrek esan zuen bezala pilota bat, beraz, haren beharra agian izango dute, gaurkoan, Xalak eta Beroitzek. Bai, etzeke bizi xamarra izango baino hau, etzekit zaiten, ala, irutuzatak hau, baku xamarra zotean. Irutuzatan nahi, baku xamarra. Grazirik gabea. Bai, aurrerako tantutan da gainea, geho ala gelditza pelota pixka, baina gain di bigarren tantoaik, pelota honeko hirugarrena eta bai. Beroitzen poza. Ez da animo faltarik, inorentzat. Sakea labur xamar. Horri ere sotamanoz erantzun dio Aimarrek, ez du eskuko minik, Beroitz. Gozatu gabea. Erki. Gerria bikain sartuta. Aimarren gantxoa, ongi markatua. Sotamanoa orain, Erki, hemen dator Beroitz. Denbora izan du eta eutsi. Kanpora joan zaio Aimarri. Konfiantzaz gainezka ikusten dut Goizuetarra. Hasieratik ausart gainera, gaur Xalari pasatzeko taktikarik ez dute ekarri. Gero partidak ala eskatzen badu, behar bada horretara jarriko dira. Baina hasieran behintzat, ausart, sartuz, ongi mugitzen, fresko, gantxoak ongi markatuak, hau ere gantxo ona izan da. Doi joan zaio kanpora, baina hau ere gantxo ona izan da. Baina hainbeste jokatzen ari dira eta tanto batera dauzkate Xala eta Beroitz ere. Eta Xala eta Beroitzen kasileroa utxik, Bai. Ez egindakoik eta ez galdutakoik. Ez eginik eta ez galdurik. Hor duzue, kamera geldi berri horrekin. Nio, eskuan. Ze golpe ematen du nola ikustean, 106 gramoko harrikozkorra. Hori indarrean doala pentsa zer den. 104,4 harinena, 106,7 astunena gaur, piloten artean. Erki bien tartera Beroitzek, ongi moldatu da Begino ere. Beroitz, gozatu gabea, erdi-erdira. Erki Aritz. Gantxoa! Eraman, Xala. Defensan lan ikaragarria egiten ari da. Hemen dator Xala. Eraman hori ere! Eseu! Moztu! Jaso Beroitzek, bakoitza bere lekuan da, atzera. Mikel! Bai! Zer da hau? Garri, partidu ziena, gogorra eta bizitasun ritmo ikeragarri. Goi mailakoa. Pelotaka guztikia esateko denak jaunak. Pelota ikera bat asmoatzen. Eta doktore jokatzen hasi ditu.
Ezker Ormarantz, ez eskuinez jotzeko moduan da, pixka bat sartu egin zaio. Xalaren sotamanoa, ez da behar bezala joa izan. Gantxoa ona berriz ere. Hildu Xalak ongi. Egurren Aimar. Ikaragarri jokatzen. Ikaragarri. Xalaren sotamanoa. Eutsi Begino. Eta sartzeko aukerarik emanez gainera, ongi Beroitz ere. Xalaren gantxoa. Beroitz, erki. Haze partida hasiera. Baina nagusitzen geinen, bikote gorri, pelotaka atene alda izentea. Zeok eta hor bikote urdinen importantea, Xala sartzea. Partido horrega ustendik, horre ritmoz aldatzen dik, eta guainarte behar, pelotaka gutxina joduna, alde dezentekin gainean. Bai, Aimarrek 16 gehiago ditu joak, Xalak baino, eta hori partida hasi besterik egin ez dela. Beroitz! Urrundik sartu da Aimar, baina bizi-bizi. Ongi. Horrein ezker Orman pilota gehiago sartzen Beroitz. Xalaren sotamanoa, altuenen lekutik sartu beharra dauka. Gehiegi ireki du. Pizka gorbutzen sartu zaio. Bai, pizka sartu egin zaio. Nik uste atzera jotzea zuela helburu. Bai. Eta azkenean pizka sartu zaionean kanpora joan zaio. 5 eta 3. Eztarria freskatzera etorri dira, baina etenaldirik ez dute eskatu nahi. Gero ez dut ezaie da mutuko. Asiero Laizola, arratsaldeo. Arratsaldeo. Haze partida hasera ikusten ari gara. Bai, ia esateko hori eginen komentatzen pilotarin arten ez, partidu hasiera ikaragarri eman duela 4 pilotari, ez? Eta naia ere bikain ikusten ari gara. Bai, ala ikusten dute oso valiente eta dezituta ez, nik uste irabazio galdu hola jokatu behar, aukila nahi bau partidu aurre batea, ez? Eskerrik asko, Asier. Bale, Asier Olaizola ikusle, eta dudari gabe indarka pilotaka da bakoitzean. Anaiari bultzaka. Xala zer nolako lana egiten ari den defentsan, baina defentsan asko aritzea ez da marka ona. Sinale txarra. Atera du luze Aimarrek. Eraman Beroitzek, Aimar, txokora. Txokoan deja da Xalak, jaso Aimarrek. Ongi Beroitz. Atzera Xalak, erki gozatu du. Atzera berriz ere. Begino. Hemen lasai arratu liteke. Bolea gaiztoa, jaso Aimarrek, bikain. Bien tartera Beroitzek. Eutsi Aimarrek, Xala. Ormabikoa igerri egin dio. Moztu. Gaizkioa, atzera Aimarrek. Goizuetarra. Egunik onenetan bezala jokatzen. Ongi Aritz. Erki, Beroitz ere. Eraman Aritzek, oso zaila atera du. Hau ez teko bea. Atzera ondo atea zaiok eta larri-garri gaineen. Moztu Xalak, jaso Aimarrek. Begino. Erki. Aimar atzeraka etorri eta moztu. Atzera Xalak eman dio galanta, baina kanpora. Handia eman dio, baina kanpora joan zaio. Leku indarra galdu duen bigarren pilota. Biak
gehiegi zabaleratutakoak. Berriz ere zintzurra bustitzera datoz. Hor duzu Xalaren bolea. Eta Aimarrek nola jaso duen. Hai dituz, pelota zailek eramaten, Bai, horrelarik, hoi gaiztu hauen oso. Aimar Olaizolaren sakea. Sake eginik ez dute oraindik, ez batak ez besteak. Egino, laburrantxean geratu zaio, baina oso ongi moldatu da. Eutsi Beroitzek. Txokora, jaso Xala, Aimar, gantxoa ederra. 7-3. Bat eta huts irabazten hasi dira Xala eta Beroitz. Bana 4-1 gorri. 3-4 hurbildu dira Xala eta Beroitz, baina azken 3 tantoak gorrientzat izan dira berriz ere. Hor Xala geraman du txokoko pilota, baina kentzerik ez du izan. Eta Aimar ez dago barkatzeko. Bigarren txapela nahi du. Aspaldiko partez. Txapel bat nahi du Goizuetarrak. 30-100. Hor irekitzen hasi da, baina denetan asmatzea ezinezkoa baita. Pilota aldatu egingo dute. Berriz ere Urdinek. Jokin Etxaniz euren ganadoa berriz ere saskira. Berriz ere iragarkietaragoaz. Pilota aldatu Urdinek, beste tanto bat jokoan, Xalak ez du gozatu, Aritz. Hau uste berri dela, hau beste paio bizio ala ematen dik. Bai, hau da lehen aipatu dugun pilota ura, ala adirazi dute behintzat, eta hau ondo jo eskero atzeko kristaletik ez da urruti izango. Gaizki jo du hori behintzat. Beroitzek eraman, baina bildu gabe, orain bederatzira etorri behar, ongi handi. Xalaren bolea. Pilota zaila zen, baina nola atera duen Aimarrek. Xala bila. Gantxoa luze. Aimarrek eraman. Bolea luze. Aztertu intzaio begin hori. Xala, zer egiten duen hor. Atzera, gozatu gabe, gaizto. Eta eraman hori ere, Xala. Ez da behar bezala jarri, atzera begino. Haze bi pelota eraman ditu. Bai horixe. Zaila egituen, Bai horixe. Eta gaur aurreko egunetako inspirazioarekin ikusten ez duena, Xala duk, Josean? Bai, boleaz da saitzen nahi de, baina ezkar gantxo sake bueltan izan dikoan eta ez da kunbile.
ezkerran txokin saiatu behar zen, atzenen tanto. Eta azkenean tantoa atzean lortu dute, pilota zailak eraman ditu Aritz Beginok, baina hori eramaterik ez du izan. 5-7 dagoeneko 289 pilotaka da. Hau, atzean egindakotzat apunta liteke. Ongi luzatu eta gainera ezker horman sartu baitu Mikel Beroitzek, hemen duzue. Pilotaka da ederra izan da, askorik garrotu gabe. Baina eman da, eta begira. 5-7. Yves Salaberri Sala. Laugarren txapela nahi du. Saken luzea. Eraman Begino. Eraman Aimarrek. Bolea buruz gain pasatzeko alegina. Eraman hori ere. Eta barruan. Baina zer olako gauzak ikusten ari gara. Xala. Atzera Aimarrek. Ordu aukera oso behetik ere bikain ireki du. Zoragarria. Lehen da bizi defentsan eta gero erasoan. Ederra izan da benetan. Oso ona ere. Airez eginak lau baditu. Aimarrek 6 egin eta 3 galdu. Xalak egindagorik ez, galdutakoak 2. Etenaldirik ez, partida gogorra doa, ba? David Merino, estamos viendo una buena final. Sí, la verdad es que sí, ¿no? Que los 4 están jugando muy bien. De momento yo creo que igual están dominando los rojos por ahora, pero tanto Sala como Beres están defendiendo muy bien y bueno, los resultados están ahí, están apretados y bueno, todavía puede pasar cualquier cosa. Para los dos zagueros es la primera final, pero de momento están demostrando temple, están jugando con mucha seguridad. Sí, ¿no? Los dos están jugando muy bien. Beres ha entrado de rebote o así porque Abel no ha podido jugar, pero está haciendo muy bien y luego Vecino pues también, ¿no? Yo creo que de momento pues igual los rojos están dominando, pero tanto Sala y Beres están defendiendo muy bien y yo no sabría decir quién va a ganar. ¿Preparado para el partido del domingo en Ezcaray? El debut en el mano a mano de primera. Bueno, en ello estamos, ¿no? Estas 2 semanas que llevamos ya de paro, pues preparando el mano a mano y a ver, ojalá pues podamos hacer un buen papel de mano a mano. Eskerrik asko, David. Vale, a vosotros. David Merino, gaur 8 Ezkarain izango gara bai, Ezkaraiko udal pilotalekuan, buruz buruko txapelketako partida, txapelketa nagusiko partida jokatuko du Merino, ez dakik noren kontra, zozketa asteartean egingo dute, baina han izango garagu. Eta aurrez, ostiralean, Burgosko lurretan, Quintanar de la Sierran. Zortzi eta 5, Aimarren sakea. Luze. Eraman Beroitze. Gantxoa primerakoa eta tanto. Eraman ezin, kendu ezin Beroitzek. Oso luze sakatzen ari dek, asmatzen ari dek sakatzen sakekine. Gero ezin kendu eta baino Aimarrek datorritako pelota guztita sartzen dek, Eta gaina ondo partidu ikusgarri egiten ari dek Aimar. Alimaleko joko erakusten ari da. Trempu honean da Goizuetarra. Xalak pasatzen utzi dio. Eta Beroitzek oraingoan bai, kendu. Atzera Begino, gerki gozatuta. Aritz. Ongi. Eraman Aimarrek. Sala
aukera asko ze gutxi izan di, baina ez dira asmoatzen nahi gaur. Egin dagorik eztik, pentsa? Ez. Aurtengo txapelketan erakutsi duen jokoarekin Euskadi Irratia saria irabazia du. Gaur puntu bakar bat biltzen ezpadu ere berea du eta bihar emango diote gainera. Hori txapara. Baina gaur ez dabil inspiratuta eginik ez du oraindik. Defensan da lan hona indik, pelota cada una joizkik, baino hiru pelota galdu izkik eta gero gainetik indagoik ez, oire gokerrik handina, indagoik babagarrik ez izatea. Bado Aimar. Sakez eginik ez dute oraindik. Berriro ere, 30 Euni. Sakea luze. Ongi Beroitz. Oso ondo, hori tartea moztu, baina bikain. Beroitz. Galaren bolea. Aimarri deleunikara, baina hor ere moldatu. Txokora orain, jaso Aimarrek eta atzeratu. Erkireki du, jaso esala, Aimar. Atzera, hemen datorriz, berriz ere hirugarren aldia du. Eraman hori ere. Olaizola. Zabalera. Gainean, Larri. Xala. Barruan. Bai. Larri. Aritz. Jartzea biskala kosta zaio. Gantxoa gainean. Txokoan orain. Ireki zoragarri. Nola jokatzen ari den Aimar Olaizola. 11-5 lan erdietan 6 tanturen alde handia. 360 pilotaka da iragarkia. Aurkian dituzue lau pilotariak, Urdinek eskatutako etenaldia izan da, Jokin Etxaniz. Aspeko bikotearen botileroa partida eten beharrean izan da. Okerra ondixamarra baita, 6 tanturen alde hori. Horri buelta emateko gai dira noski, If eta Mikel, baina... Eta Xabier zer gertatzen ari den, agian hobekien dakiena, Oier Mendizabal da, berarekin, Aimarrekin txapeldun izan zelako. Oier, arratsaldeon. Oso partido politia ikusten ari gara, nire iritzian Xala eta Beroitz ondo jokatzen ari dira, eta aidean galtzen ari dira. Nik uste, lauak ere partido oso handia egiten ari dela, baina nik uste gaur Aimarre responsabilidad handia hartzen ari da, eta nik uste behar markatzen ari da diferentzia. Bai, baina bere atzelariak ere asko egin behar txapela irabazteko, eta itaz eta Aritzi buruzari naut. Nik uste aurtengo txapelketan Aimarrek ez du Aimar on bat ikusi, eta Aritzek utzi dura pareja, ez? Aritzek lehenengo 5-6 partiduak ikaragarriak egin zituen, eta nik uste horregatik daudela hemen, ez? Eskerrik asko gozatu. Bai, berdin. Beroitzek eutsi, baina kendu ezin, Aimarren gantxoa berriz ere ona, gainean, Beroitz sotamanoa.
Hemen da Begino. Xalaren gantxoa. Honek aurtengo txapelketan erakutsi duen jokoarekin eta erraztasunarekin gaur... Aukera gutxi izaten nahi dek, agintzen nahi ditu, baina izan dituna, harri-garri edek, 16 tanto jokauta geho, tanto egin gabeotea. Eta gaur 15 ere sartzeko arazo handiekin ibili zuen bikote berberaren kontra, eta baina orduan beste erraztasun bat erakutsi zian, egun hartan ere. Eta Aimarrek txokoan zoragarri utzi du hau ere. Haze joko erakusten ari den. Ase hartzekoek txapela askoz ere hurbilago dute, aspekoek baino. 12 eta 5, 7 tanturen aldea handia. 2008 urtean irabazi zuten azken txapela ase hartzeko pilotariek. Buruz-burukoan, Bengoetxea 6. irabazi egin zion Barriolari, eta binakako txapelketa nagusian Olaizola 2. eta Oier Mendizabalek 22 eta 17 irabazi zieten Titin eta Laskuraini. Lauterdikoa urte hartan aspeko bi pilotarik jokatu zuten 22 Barriola 17. Geroztik ez dute txapelik irabazi, asegartzeko pilotariek, eta hori baino mingarriagoa izan dena askotan, 4 hoberenen artean ere, hainbat txapelketatan ez dute ordezkari bat bera ere izan. Eta aurten ere Aimarrek eta Beginok ligaskako, final aurrekoetako ligaskako lehen partida hemen 12an galduta. Gauzak oso zail izan zituzten, baina ondorengo biak irabazi. Eta hemen dira finalean, eta txapela gainera eskuan ez, baina behintzat ongi bideratuak gauzak. Begino! Tanto ontan aukera bat izan dik, xalak baino... Ez zaio, eskuan sartzen. Ez zaio, eskuan sartzen. Defensan da lan ikaragarri indi, baino... Hoi, kanpoan. 6 eta 12. Aritzek galdu duen 2. pilota. Eta urdinak dituztenak, Aimarrek galdutako 3, Beginok galdutako 2, eta Beroitzek atzean egindako bat. Xalak bat bera ez du oraindik eginik. Hor izan du aukera ona, baina hor ere ez du gurutzatu. Motorra arrankatzen baldin badu. Oraindik ere izan dezakete. Partida iraultzeko aukera, baina hemen funtzionatzen hasi behar duena leku indarra da. Aurtengo txapelketan ez dago zalantzarik, ez dut uste inor zalantzan jarriko duenik. Pilotaririk onena bera izan dela, baina txapelduna ez da beti pilotaririk onena izaten, txapelketako pilotaririk onena. Finala irabazi beharra dago, txapela irabazteko. Orain arte binakako finalik ez du galdu Xalak, gaur zail jarri zaizkio gauzak, erki atzeratu du, eraman Begino. Errorman sartu ezaren penarekin geratu da horre Beroitz. Ea oraingoa lortzen duen. Ezkerrez jotzera, ez, eskuine sartu da Begino. Aimar. Gantxoa oso bizia bintzat. Erkiaritz. Agintzen ari da. Bi atzelarik oso ondo jokatzen, bakutze be estilon, Bai, oso lan hona. Bakutze bedo haiekin. Oso lan hona.
Begino gehiago jotzen ari da, gehiagotan nagusitzen. Baina alde nagusia aurreko kuadroetan dago. Aurrean Xala gehiago izango zela zioen orain arte ikusi dugunaren araberako gidoiak. Baina gaur askoz gehiago jokatzen ari da Aimar Olaizola. Gozatu gabea hori ere. Bildu Aimarrek. Aritz. Ongi Beroitz. Xala. Atzera. Eroritakoa baina gainean. Atzera Xalak. Larri orain. Aritz azken 3 pilotak gaizki joak izan ditu. Lehen biziko bia gainean, baina azkena ez. Eta gogortzen ari de partidu, gogorraziak oso. 12-7 eta ia 42 pelotaka da asko ditu. Eta iragarkietara goaz. Lau pilotariak aulkian, oraingo etenaldi hau gorriek eskatutakoa izan da, Aimarrek berak eskatu du, nik uste Aritz azken pilotakaetan larrian txean ikusi duela, eta horregatik atxeen aldia komeni zitzaiela iruditu zaiola. Datu batzuk baditugu, zuei eskaintzeko, esate baterako, Xala Beroitz, Olaizola bigarrena Begino bikoteek, ez dute sekula jokatu elkarren kontra. Gaurko hau dute, lehen partida eta pentsa, binakako finala, binakako partidarik garrantzitsuena. Xalak eta Olaizola bigarrenak 36 aldiz jokatu dute elkarren kontra. Lauterdian, binaka, buruz buru, Aimarrek 20 ditu irabaziak, Xalak 16. Beginok eta Beroitzek 6 aldiz ikusi dute elkar, 3 garaipen dituzte. Olaizola bigarrenak eta Beroitzek 3 aldiz jokatu dute eta 2 irabazi dio Beroitzek Aimarri. Azken partidan ordea, Aimar eta Begino gailendu egin zitzaizkien Pitini eta Beroitzi. Larriten izan zen ura, lehen erdi oso gogorra eta paretxo joan ziren, baina bigarren erdian Beroitze nekatu ere egin zen eta handik aurrera erraz nagusitu ziren Aimar eta Aritz. Beroitz. Ongi Aritz. Aimar sartu eginda. Arki Begino. Ezker Ormarantz, gaizto. Ongi Aritz. Eta Xalak bila joateko mintzi horik ere ez, Ez. Gaur triste, gustatu Xala. Asko bine pelotoi. Esnatzen bada argi, Partidu gogorraziak eta... Ezkerkada bikaina, Amarretik, gainean larri. Partidu gogortutako neozik gauz pasaleike. Aimar.
oso larri izan da gainean aritzen pilota. Xala, ezker sotamanoa, Begino. Eraman nola bait, hor ere ez da behar ez dala jarri. Aukera ikeragarri ez dira. Bero itzekatzera, eraman Beginok, Mikel. Horrein larrian txian ote da bilaritz. Ala ematen dik. Asko falta horrein dik, Pelotak asko joar izan dik, atzeneko bitantotan da larrian zen ikusten dik. Bizka petata ikusten dik. Aztertu intzaio, Xala. Ezkerka da bikaina. Lekua badu eta eraman. Eta bila ere ez da joaten Xala. Aritz azkenean ezkerrez eraman. Xalaren bolea txikitzera, eraman Aimarre, gordo aukera, gantxoa eta tanto. Bueno, bat egin du. Xalak egin duen lehen da bizikoa. Eta tanto bukatutakoan egin duen keinua, zuek esaten ari zinetenaren adierazle, hori amorrua atera duen. Baina amorru hori, nik uste, geixiago atera behar lukeela, tantoa jokatzen ari diren garaian, bila joan, eta gero sartuko ezpada ere. Bai, mugitu eta pelotakin, pelota ezpa sartuko ere bentsat mugitu eta ibili, eta askotan pelota gehiago bilature, bai, bikoteen esan deun hasiera, beak zehatzen dik, beak ritmoz aldatzen dik erabat, eta urduan beak bilatu inberrezoke erabat pelota, aldan guztitan. Bazek du partidu guztinira askotan gehiotan egin duela bikote gorrik, baina pelotakadake bastante alde dezentea zeo. Pasatzen utzi dio Aimarrek. Gainean larri suerte buska bat badara bile. Gero itzentzat pilota ona. Atzera, ez da hobezki, eman da doa hori. Eraman! Xala! Txokoan ederki. Oaine konfiantza hundi da behindik, Bai. Tanto izan da, baina... Eta partidu erabat hausitazola amatezin, eta ikustek, amabita behatzi, eta partidu momentu honetan bintzat, pelota honekin da, erabat aldatuta zeok, Hala dago, bai. Aurtengo txapelketan bikoterik onena Xalak eta Barriolak osatu dute, finalera bitarte, beraiek izan dira partidurik gutxien galdu dutenak, 3. Aimarrek eta Beginok berriz 5. Xalak eta Barriolak 301 tanto egin dituzte. Aimarrek eta Beginok 275. Xalak eta Barriolak 211 tanto izan dituzte kontra. Aimarrek eta Beginok 257. Datu denak dira Xala eta Barriolaren aldekoak, elkarren artean jokatutako partidenak izan ezik. Elkarren artekoak Aimarrek eta Beginok irabazi baitituzte. Oso larri denak ere, baina begira, errepikapena ezin argiagoa. Beharra, oain montan ezkergantxo hau. Oraingoan bai, 10 eta 12, eta... Iru segidan, Xalak irutatu segidan, partidu guztiekin gabe, eta... Bazuen aktibatu beharra, baina esnatu dela ematen du. Eta argi. Esnatu arren... Olioak ez du errespetu handiri sartzen, baina Lehoia esnatzen denean, argi eta... Xala aurtengo txapelketan Lehoi indartsua, basatia, inspirazioz josia gainera izan da, eta ematen du pixka bat badatorrela bere onera. Hori ere gantxo oso ona eta tanto. Nola liteke. Baina geuri gertatu izan zaigo, Josan, lagun artean gabiltzela 1000 aldiz, eta ez talako saiatu, defensan dalan ikeragarri hildi, baina ikerak askotan final bat jokatzen ari dek, eta beak... Eta orain, bigarren etenaldia eskatu beharra ikusi dute, gorriek iragarkietaragoaz.
11-12, Jaun Andreok bigarren berdinketa lortuko ote dute Xalak eta Beroitzek, bat eta huts irabazten hasi dira. Bana, gero 4-1 aurretik, Olaizola eta Begino, 3-4, gero 7-3 aldegin dute. Lanerdietan 11-5 aurretik joan dira. Geroxeago 12-5. Eta orain 11-12. Azken 6 kintzeak jarraian egin dituzte Xalak eta Beroitzek. Nor duzu elkarrizketatzeko moduan? Beste txapeldun bat, Xavier, Oñatz Bengotxea. Oñatz, haze buelta eman duen partida. Bai, hoi da ez, ikusten nahi da, hasieran gorriko zongi hasi die, urdinek ez die gaizki hasi ez, baina, guain pilota aldatu inda, eta pilota gokin urdinek askoz komodo gai ez, eta, Beroiz partidu ikaragarri jokatzen nahi da, eta gero if guain asmatzen nahi da gehiago ez, eta, partidu oso aldatu da, eta, emozioa haundi izan ez eski. Ze traza? Hasieran ematen zuen esan dizoten bezala gorri geixo ziela, baina, pilota aldatzekin batea partidu oso aldatua, eta guain, ikusten dago zinek irazez. Eskerrik asko. Hori ere larri izan da ba. Larri izan denez. Txistu atzuke bat jo, kantxan. Ez dakit norbaitek guk entzun ez dugun zerbait entzun duen, hori ere. Edo estela... Dirua joatzen duena beti ikusten dut tanto alde batera. Edo estela... Eta jokatzu gabe ere, erabat batten alde jarrizkero ikusi nahi dena ikusten baita batzuetan, intentzio txarri gabe ere. Baztertutako pilota, eraman. Eta partidu erabat aldatuta zeok, da pelotako asko aldatzen dik, ikeragarri aldatzen dik. Bila doa Xala, Beroitz. Erabat ezberdinek, botea arrogoa, beste Aimarrena muitza asko kostatzeana. Txokora Xalak, eraman Aimarrek. Biak ere mugan, Josan, Bat goiti eta beste behetik. Xala, sota manoa gozatu gabea, baina leko txarrera ongi moldatu da Aimar. Beroitz. Eta orain Begino ezkerrez lan asko egiten, gero emango dizuegu horri buruzka datua. Asko balio du, tantu honek, Oñatz Bengotxeak esan duen bezala, Beroiz partidu ikeragarri jokatzen ari dek, Bai, horixe, asko jokatzen. Bai, batekoz beste partidu ikeragarri zian, Oso nazia batzidu. Finala handia. Aspaldiko urteetan Bilbon lehenbiziko finala, 3.000 lagun. Eta goi mailako partida. Aritz Beginok ezkerrez jotako pilota hori. Ez da txapa gainera iritsi, ez zuen asko gehiago behar baina. Beste datu bat emango dizuegu. Lehen esan dugu, garrantzitsua dela Aritz Begino ezkerrez jokatzera behartzea. Beno ba, Beroitzek eta Beginok ezkerrez jotako pilotakadetan alde handia ote dago. Laster esango dizuegu, gure lankideak hori ere kontatzen ari dira. Begira. Hori etzen zuzena, orain erakutsiko dizuegu. Ezkerrez jotakoena. Lasai, ez dago presarik. Bien bitartean ikustazue. Hor larri libratu da Aritzen pilota, eta... Zer izan da? Ez dakit ez ote duen txaparen beheko ertzaio pilota horrek. Hemen marmar ikeragarri izan dek frontoien. Eta azkenengo ezkerkada hori ez da txapa gainera iritsi. Aspaldiko partez, A2, Jaun Andreok, A2. Joko ona bakarrik ez, emozioa gainera ikaragarria. Eutsi eta kendu Aritzek. Aimarrek sartzerik ez, ongi Aritz. Atzera Xalak. Eta Aritzek larri eta tanto.
suerte puska bat badara gile, Suerte puska bat baino, netzat xala ezteko, argubili. Hori ere egia du. Hemen amarretik hundek, pelotoi, da amarretik eta ikusi behartzin da lehen. Hori ere egia du, baina... Eta aritzen hitzak, baina erabat argigarriak, kenduia zuen begibintztatik pilota hau ezin dundik mugitu, eta mugitu bai, baina ez du guztoko. Maneiatu ez. Beno, aspaldiko partez, tantoa, Gorri. Sakea, Olaizolak. Luze berriz ere. Eskarpat asko. Ez du nahi, xala bolea sartzerik ere. Gantxoa, berari orain, xala gordu aukera. Ez du bat ere aprobetsatu, Aimarrek ireki. Sartu eginda Aimar. Ederra benetan, zoragarria izan da. Xalaren ezker gantxo hau. Teknikoki biziki zaila. Oso zabalean zelako. Teknika handia behar du hori horrela egiteko, baina xalak izan. 13, hirugarren berdintzea. Beraz, tanto da luzerik ez dute egin pilota horrekin. Begira, ikuskarria, Bai, aparta izan dut. Kantxa erditi zabalean zegoan, eta hor gainatu iten dik, txokon usteko kinu iteziok, eta gero atzeneko orduan zabaleen izkutatu iten dik. Benetan bikaina. Eta artekariek zer diote, Goldo? Artekariak erotuta dabiltzen, nik ez dakit, baina azkenengo hilabetetan edo urtetan ez nuen ikusi hainbesteko mugimendu. Bazen zalantza pixkat hemen beste ikusle mota bat izango gote zen, baina etorri direnak dirua jokatzeko asmoak arre dute batzu behintzat eta lan asko egiten ari dira. Dirua honetan parean dago, baina Gorrien aldeko joeratxoarekin. Ordu bete partidak. 573 pilotaka da, eraman Aritzek. Eroitz, ederki berriz ere ezker Ormarantz. Ongi Aritz. Berriz ere ezker Ormarantz. Hasieran kostazaio, baina ja hartu dio, puntua. Gaitzeko pilotaka da Aritzena. Jaso Eroitzek, botez Aimar eta atzera. Gantxoa, ona. Gaizkiotakoa eta txapara. Ies egindako pilota. Beroitzek galdu duen lehenbizikoa. Olaizolak 3 galdutako, Beginok 4, Xalak beste 4. Beroitzek hause lehenbizikoa. Saskira jo du. Aritzek. Hor duzu Aimar Olaizolaren mugimendu hori. Geldian ikusita. Aspaldik jokun oso gutxi sartzen nahi dira Aimar. Hor pelotoi gaineatea buenetik bizitu indek, pasa iteziek. Eta Begin otzebile guztua. Etzaio geskun sartzen, nekeare bai. Eta, ben pelota eta sakea aprobetxatu behar zeukea. Aimarrek eta Beginok. Lehen tanto bakarra egin dute, euren pilota ateratzeko aukera izan dutenean, izan duten azken aukeran, ea oraingoan. Sakea luze.
Seiterdian denei, botea. Bai, asko arriskatzen nahi dek. Erama Beroitzek. Ariz, arrotu gabe. Xalaren golea. Gozatu gabea. Ongi Beroitz. Luze, erki. Ezker Sotamano bikaina. Xalaren erritmo aldaketa. Honegia orain arte ikusi dugun pilotariaren antza handiagoa du. Aztertu intzaio eta tanto. Orain ere tanto bakarra egin dute euren pilotarekin. Ados, Jaun Andreok ados. Laugarren berdinketa. Eta orain Xala eta Beroitz. Beroitz behintzat saskira. Ez dakiz zerra egingo duten, baina lehengo ura baztertzen badima dute. Begin hori poz galanta emango diote. Ez behatea die, eta normalen abidek, bazekie. Behantzate, horakotan baki, tanto asko joa da zeo pelota hau, bote hartzen dik, grazi galtzen dik. Baina bazekie begino ezinen da bidela pelota horrekin da behak izaitu garrazukea. Batek esaten nehetzat ez teko nahi, aurkan izat okerra hoak eta hoi pentsatu behar dik. Zazpia zatzetik Beginok 71 pilota jo ditu. Beroitzek 76. Datu polita, Eta beste datu interesgarri bat. Ezkerrez Beginok 50 pilota jo ditu. Beroitzek 20. Ongi lankideok, behon daizuela. Atera du Xalak. Hori ere ezkerrez jo behar Beginok, arro osongi. Herriz ere ezker Ormarantz. Xala. Sotamanoa leku txarre da Aimarri, baina hori eraman. Zen olako partida ikusten ari garen. Gora beratxua, baina maila handikoa. 6 pilotakatik gora. Gantxoa Xalak. Gantxoa Aimarrek eta tanto! Orain berriz Urdinek eulen pilotarekin tantorik egin ezin, sakeari eutsi ezin. 15 eta 14. Harrapatu egiten dituzte, baina pasa ezin. Aurretik behin bakarrik izan dira, Xala eta Beroitz, bat eta huts. Erki Aimar. Aire 8. Ingaina kanpoan duela. Ez nekeagatik. Orain laurxeago. Xalak bolea zerantzun dio Aimarren aukera. Txokora. Eta abiatu ere ez da egin Beroitz. Xalak iristerik ez. Earki baina gorputzekin engainatu dik, Eta ez zuen aukera ona, pixu handi ezin, goiti beraz etorren pelota. Eta gorputzekin doktore engainatu dik. Bai, Aimarren sakei airez erantzutea oso arriskutsua da. Alere hori egin dezaketen gutxi horietako bat da. Xala honek kentzeko beste gehiene baino askoz ere erraztasun handiagoa duelako. Duen bolea bikainari esker. Hor gozatu gabea. Xalak ere askoz gehiago. Aimarren gantxoa urrundik baina ongi markatua. Botez orain txokora. Atzera Ifek. Eta leheniziko partida bezain luze etzela izango baina. Ez dakit. Denboraz luzeagoa izango da. Eta pilotak edaten ez dakit. Ez ote diren nahi bestera iritsiko. Aimar. Gantxoa indarsu. Bildu Xalak. Beroitz. Larri ikusten de Begino, Bai.
Labur geratu zaio Beroitzi, pasatzen saiatu da. Aritz, eraman. Xalaren golea, txapara! Tanto zen, erabat engainatu du Goizuetarra, baina errematea txapara joan zaio, eta orain aldageletara doa. Aritz Begino, beste etenaldi bat, hirugarrena beraz gorrientzat, eta Aritz larri dabil, baina tanto hau ere alde izan dute. Xalak oso ongi egin du, zeharo engainatu du Olaizola, baina txapara joan zaio. Hemen dituzue Aimarren pilotaka da zenbait. Asko jokatzen ari da Goizuetarra. Lesionatu aurreko mailan, Josan. Nik aspalditxon txapelketan partidu honak indizke, Eibarren lehenengo egunen jokatu zuenen, lehenengo aldiz jokatu zuenen. Bai, baina ez maila honetan. Gaur partidu ikaragarri egiten. Ez maila honetan. Gaur ikusten nahi gatxik Aimar, garaiko benetako Aimar. Gaina arpegi emanez, ikari gabe, etortze zaion guzti esartuz, eta tanto harrigarrekin ez da bizi gainean. Eta lehenengo tantotan ikusi du, eta esan diu, eskubiz da, pelota ondo mugitzen, eta geho, konfiantza hundikin, konfiantza ikeragarrikin. Eta Xabier Aritzek zer duen dakigun bitartean Iñaki Azkunala, Bilboko alkatea dut nire ondoan. Bueno, Iñaki, una final de altura. Antes de empezar, bueno, el ambiente era inmejorable, el frontón lleno, pero en la cancha también estamos viendo una final de altura. A mí me parece una final de categoría, muy emocionante y todavía hay partido, porque estamos 17-14, pero los azules están fuertes. Yo creía que iban a ganar con más ventaja los rojos, Aimar, Olaizola y Beguino, pero Contus. Todavía hay partido. Todavía hay partido, todavía quedan 4 o 5 tantos tremendos. Eskerrik asko, Iñaki. Egatxi. Iñaki Azkuna, Bilboko alkate jauna. Eta txirrindulari hoiak ere bai, Roberto Laiseka eta David Etxeberria behintzat. Laisekak ez du kilo askori gartu, erretiratu ziroztik. Beno, zerrote du Aritz Beginok. Aldageletan barru-barruraino sartuta dago. Txakalaldia duela ikusten dugu, baina ez dakigu Barru-barruraino sartu alda. Bai, batzutan gelditzen dira hemen hor bada, tarte handi xamar bat. Egon edo, zerbait garrantzitsua ez baldin bada osatzen saiatzeko, baina ez barru-barruraino sartu dira zendagilea eta biak, eta zai egongo gara, zer esaten diguten. Ezkerrez joak 51 ditu Aritz Beginok. 20 Beroitzek. Zazpiaz atzetik joak 71. Beginok 77 Beroitzek. Denera Beroitzek Aritzek baino 11 pilotaka da gehiago. Badator Aritz, Xavier. Ea bada. Errenik eta gabe dator behintzat, joan ere ala egin da. Ea Inigo Simonek asegartzeko mediku jaunak argibideren bat ematen digun, Poldo. Bai, agian Vicente Artolak ere jaingo du zerbait berekin egon da eta Vicente, barkatu. Esfuerzo handi xamarra eta nik uste esan behar banu eran ez tegit asko indu notze pasatzen, baina gilarra dena kargatu zaizkata kalambre ematen dira. Eta, hemendik aurrerakoan, azurik izan dezake? Pues ikusin behar, baina horrekin arazuak uste izango ditula, abertze pasatzen, partidua ja momentu gogorrenean dago, eta ez da egit. Agontatzen digun. Entzun duzue?
hidratazio problemaren bat edo izan daitekela. Alde batetik partida gorra, bestetik urduritasunak ere gorputza lotu eta nekarazi ere egiten du, eta Aimar, gantxoa, bikaina! Hor beroitzentzat ez dakit ez ote zen hobea pilota hori. Aurrekoa baino etziok eskatu. Ez ote dio eskatu. Eta gero ezin kendu, xalak eta kantxoare arax izan deke, matematikoa. Bai horixe. Larri baina barruan. Hori beroitzentzat hobea zen, baina... Benjamin Lazkano berriz ere diruak behera. Etxi da bera, bai, parrian onda, baina beritza etxe bera. Oa 1200. Gerrik asko. Alde handia baita, garaiotarako, lautanturen aldea, lauren faltan, handia da. Xalak bolea zerantzun dio. Aimar, ez da sartu, atzera Aritzek. Erki. Golperik etzaio joan behintzat. Beroitz. Ezker Ormarantz, gaizto luze, Aimarrek eraman. Xalak ez du gurutzatu. Mikel. Aimarren gantxoa berriz ere ona. Bolea Biurria eta tanto. Sekulako erakustaldia egiten ari dago Goizuetarra. Handia. 14 joan dira. Eta orain 19 eta 14. Baina lehen tanto iladak izan dira. Orain beste tanto ilada batek eraman ditu. 5 tanto zaurretik jartzera. Besteren bat ere izan liteke. Ezin dugu partida erabakitzat eman. Hau 22 da. Rubén Beloki, Arratsaldeon. Bueno, Aritz Begino parece que tiene ciertos problemas musculares, pero el marcador refleja una ventaja de 4 tantos. De Garán será suficiente. ¿Cómo lo ves? Yo creo que sí. Aritz está haciendo un partido muy bueno y además está saliendo. Se ha echado ahora la responsabilidad a la espalda y yo creo que van a ganar. Beroiz está jugando muy bien. Yo creo que está haciendo una gran final. ¿Tú preparado para otro nuevo manomanista? Sí, yo creo que va a ser el último, pero bueno, vamos a intentar jugarlo a tope. Es que ricasco, Rubén. Rubén Beloki astearteko aurkezpenean horri izango da burlatarra. Sakea luze Aimarrek. Pasatzen utzi dio Xalak. Eta ontzat eman dute. Eta baita niretzate. Iretzatez, Nik zalantzak ditiat, txekiat zer esan. Txapar azpik alden jogula dituzatak eta gero atea indek. Baina zui bizarete eta... Ez du gozatu, Aimarren aukera, eraman Xalak, zer egin behar du Aimarrek, deja da, Beroitzek jaso, ongi Begino, Xalak. Eraman, Aimar, gantxoa, eta tanto, 20 eta 14. Lehen lauren aldez, 5 zegoen eta orain 6. Alde handia, 2 tantura dute garaipena, 2 tantura Aimarrek. Binakako 2. txapela, etenaldia eskatu dute orain Urdinek. Eta orain berriz, Aritzek ez dute du etorri behar. Lehen berak hain etenaldi luzea egin eta orain aulkira etorri gabe geratu behar ote du. Hor geratu da errebotean. Agiarrak luzatzen eta geldirik ez dago. Bueno, geldirik bai, baina ez ezer egin gabe. Geldirik ere egin itezke gauzak. Hor dituzue zenbait pankarta, beste batzuk kendu ere egin behar izan dituzte, lehen hasieran aipatu dugunagatik. Hor atzeko beirazko baranda horren atzean daudenei behar bada oztopo egingo zien eta bakarren bat kendu arazi dute. Aimar eta Aritz txapeldunak zuekin gaude dio pankarta batek, beste batek berriz hor ez dago ura behar bezala eta ongi ikusterik ere ez dago, baina Abel Llegar y Mikel Rematar uste dut jartzen duela beste batek.
If eta Mikelen aldeko pankartak gehiago dira. Baina txapela asko zurbilago dute Aimarrek eta Aritzek. Ea zer dion Trizioko izarraundiak, Titin hirugarrenak. Augusto Ibáñez, Titin tercero, arratsaldeon. Bueno, para los compañeros de empresa se ha puesto la cosa complicada. No sé si misión imposible, pero complicada. Hombre, todavía hasta que se llega a 22 no hay misión imposible, pero sí que la verdad es ahora con el tute que llevan y el partido según se está desarrollando han cogido mucha ventaja, han cambiado a su material y creo que la segunda parte, ahora estos últimos tantos va a ser difícil de remontar porque tanto Aimar como Vecino están jugando muy seguros. Es que ricasco, Augusto. Vale. Aimar Olaizola. Lauterdian pumpa. Xalak ezkerron maioarazi zerantzun dio sake horri, moztu Aimarrek ongi, jaso eta atzeratu Xalak. Aritz. Horre sartu egin da Aimar. Ze alde daune pelota honekin. Honekin etziegia pasarekin Aimarrei eta bestekin ez di pelota de jotzen nia. Alde ikaragarri. Bai, asko markatu dik, partiduko... Txokoan ederki utzitakoa eta bigarrenean eramandu Xalak. 21 eta 14. Eta txapelketako pilotaririk onena Xala izango zen, baina finalean erakustaldia egiten ari dena Aimar Olaizola da. Aimar lesioaren aurreko mailara itzuli da. Lesioaren aurretik ere ez zuen. Beti ala jokatzen, Orduan ere. Ala, gaurraina jokatzea sekula ez baita erresa. Freskotasuna, ausardia, konfiantza, inspirazioa, dena. Eta erantzukizuna hartu gainera. Atzera Xalak. Beroitz. Honekin zazpitik pasatzea ez da erresa, Zazpin barrun zebiltze pelota honekin. Aimar sartu da. Moztu Beroitzek luze-luze. Eraman Aimarrek. Xala! Zazpion pilotagatik gora. Gaizkillo du hori ere. Aimarren gantxoa. Xota manoa. Eraman Aritzek. Ongi. Gantxoa! Eta hortxe bukatu da finala! 22 eta 14! Aimar Olaizola eta Aritz Begino 2011 urteko binakako txapeldunak! Haze poza bi pilotarientzat, Aritzentzat lehen finala handia, lehen txapela, ja urte desentea eramatzala profesionaletan, Aimarrentzat lesioaren ondoren finalean sartu eta berriz ere gorenera. Minartu du Aritzek. Eta Aritzek minartu du, baina min hori pasako zaio. Eskerrik. Zenbat sufritu duzuen eta bat zure atzelaria zenbat sufritu duen. Edu dira, nik uste. Horako partiu gira, ezin dela, sufritu ez eta gaur. Asko sufritu du, Aritzeri bola eta jotzezkin horretik saiatu nizal duan guztia sartzen eta nik uste gira, zutak uste. Zenbat aldatzen zen partida, pilota batekin jokatu ala bestearekin. Nik uste, beran pilota lehen zain, frontizetik asko atentzen zen
aurrelari gutxi sartzen gina eta gurea muitzeko zaila, nik uste Beroizek horrekin entregatu jentzula eta eronik asmatzen dut aurrelaz. Amalaunia, harri da partida, eta enbaten zuen, larri bile behartzen dutela, baina derki atera duzu partida handia jogatu du. Bai, nik uste, ni gustora ditu ez, nik uste igual txapelketa guztien induan partiko nahi duala ez eta aritze pizton partioa indu. Asko sufritu berak emerito ondi izan du, ez, bola gillo gero eskutik aneleko unuitan geizki bilida asko sufritu dut, nik uste berak emerezizula txapela. Gogoratzen diat, Aimar, orain dela hilabete batzuk Gasteizen elkarrekin izan genituan da, han errenka ezin mugituta albora korrika ezin eginda, hanbesteko hain garai beltza pasata gero, ze poz? Bai, nik uste, bihotari bat entzaten gauzi politiana txapele irabazten nik uste. Horta lan asko imar dela, sufrituri imar dela, eta nik uste denatik indu eta azken irabaziutak gustoraz. Azkena, norentzako da txapela hau? Hemen dagoen bakarren bat entzako, edo datorren bakarren bat entzako? Bi entzatez nik uste, neskantzate gero barrenen daukin txikintzate bai. Eta gero baita ere oroitu nahi nun, belaunak eta laundu diaten guzire, nik uste, bai Mikel osongi operatu zian gero itxaso eta ere kriston lan egin dute, rehabilitazio garaian inigo bai nik uste baten antzatez. Zorionak. Vale, eskerioz. Aimar Olaizola pozaren pozez eta sari banaketarako badatoz, Maitxoa badakarte, beste elkarrizketa bat prest dugu. Elena? Bai, halaxe da, Xabier, Mikel Beroitz. Pena bat izan da, baina partida handia egin duzu. Pena bat izan da, nire ustez Aimar asko jolastu du, asko defenditu du, eta ez dugu iragazti, baina posik hemen egoteagatik, eta ezin izin dugu, baina zer egin behar dugu. Aurrean egon da aldea, Aimarrek bikan jokatu du, hasieratik bukaera arte hurbildu zarete, hor 6 eta hutseko partzial bat ere lortu duzue, baina gero berriro euren pilotarekin mina handia egin dute. Bai, hor 12 berdin egon gara, ni ustez, hor Begino pizkat bajatu du, baina, gero bere pilotarekin, pizko bat sosoa zen, eta, horrekin, Aimar min asko egiten du, eta, asko jolastu du. Dena eman duzu eta dena ematen duenak ez du damurik behar. Urrengoan izango da. Zorionak, Mikel, naiz eta galdu izan. Bale, mi esko. Oso lan hona egindik Mikel Beroitze, Jose. Bai, oso partidu kompleto egindik, oso. Hasieratik sartuta. Hasieratik pelota galdu dit, baina oso be pelotakin gaina ondo luzatu dik, beak Aimarrek eta atatzen zuen pelotak kentzea desente kostatzaiok, seko hauen asko zen muitza gehiago kostatzen, baina saleikek partidu oso kompleto egin dula. Oso ona ere. Beno, estatistikak pres baldima dituzue, lankideok. Horiexek ikusiko ditugu. Aimarren poza eta Aritzek berriz bere burua lurrera bota du lerrekin da. Partidaren gogortasunagatik eta finalaren presioagatik, urduritasunagatik, denengatik. Roberto Gartziariño, zorionak. Eskerrik asko. Sufrituta, Bai, larri. Bitzan nola bukatu duten, hor dago Aritz, etzan da Bixente masaje ematen ari zaiola. Bai, ezin ubili, bola jasotu jako eta ez du hau, baina azaldu zen, azkenengo tanto inda daula, hori pasako bala. Hala ere ez dut amuru izango bihar goize. Ez, baina, txapelak hori dan hori komentuko da. Eskerrik asko, Roberto, zorionak. Pozik Roberto Gartziariño asegartzeko intendentea eta Salvador Bergara eta asegartzeko buruzagitza eta medikua eta denek sufritu baitute azken urte hauetan, lat sufritu ere eta gaurko pozau horregatik dastatu ere, askoz gehiago dastatuko dute, askoz ere gozoagoa irudituko zaie. Asier Olaizola pozaren pozez, mezuak jasotzen ari da, nonbait. Beno, errenik gabe itzuli duk, Aritz. Bai, hemen zaldi bezala pasaitu, kuadriko launek, oik zazpin zapaldu izango zintzea. Zaldi salvaje bezala pasaitu. Ultzamarrak? Ultzamarrak eta... Sasoia eta indarra eta... Eldu ziek eta urdu mugimentun bazea intziek eta dena. Baina bai, hoi pasago zaio. Larri huen, hor Aimarrek hartu partidu guztin bezala eze.
partidoko pixu eta ben pelotakin, ia etziok utzirein, pelota jotzen gaien zen, lan handin izango zuzkin, partidua bukatzen. Eta Josean, Aimarrek aurreko partida hartako taktika ekarriko tezuen, pentsatzen genian, orduan luzimendua alde batera utzi eta urgullua ere bai, neurri batean, eta praktikotasunari begiratu zioan, baina gaur hasieratik erantzungizuna bere gain hartu eta arriskatzera eta dena ematera etorri duk, Bai, partidu ikusgarri jokatu di gaur Aimarrek. Ikusiek hasieratik eman iteziola, pelota errez mugitzezula bi eskukin eta gero airez da etorri zaion guztia sartu eta gaina inspirazio ikeragarrekin da tanto ikusgarrekin dizkikaten gaina asko, aspaldi ikusioten partidu gobena. Be garaiko gobenetako partidu indik. Bai, hori. 16 tanto izan dizkik indako, atzenen, 16 egindako, bada zerbait, eta airez 14. Eta airez indako, esaketi indako, zuzenen indako, tantoik ez. Ez txalak eta zulaitolak, Hor dituzue, txapeldunak. Aimar Olaizola eta Aritz Begino. 2011 urteko Binakako txapelduna, Aritz Beginok bi txapel baditu, Binaka irabaziak 2005an eta 2006an, baina haiek bigarren mailakoak ziren. Artean promozio izenik ere zuen txapelketak. Eta hemen da Xavier, hemen da Aritz. Labur. Zorionak. Eskerrik asko. Todos sabemos que hay que sufrir para llegar a 22, pero más que hoy no se puede sufrir. Sí, la verdad que he sufrido mucho, ¿no? Y bueno, se ha visto, ¿no? La tensión, que se me ha cargado el cuádriceps y bueno, me ha costado terminar, ¿no? Y bueno, quiero dedicar la chapela a mi amigo Sergio, que falleció en noviembre, a su mujer, a toda su familia, que lo están pasando por un gran mal momento como yo y bueno, pues darle la chapela a él, ¿no? Eskerrik asko Aritz, segi ondo eta gozatu asko txapela, eskerrik asko. Vale, eskerrik asko zuei. Bueno, hilberri duen lagun bat eta haren familia izan ditu. Gogoan Aritzek, Xala ere dida batean harrapatu behar dugu, ea zer dion. Xala, txapelketako pilotaririk onena izan zara, baina behar bada gaur ez da zure partidarik onena izan. Zene ustez asketik partio gogorra izan da, ez? Eta bueno, zene ustez hor indara handia utzi dut asketik eta gero, bueno, zene ustez partio erditik berriz ere bueltatu gara, ez? Eta bueno, azkenean beraiek indartsuak izan dire, ez? Bere pelota egin mina handia egiten dute eta guk azkenean ene ustez behar ginuen igual beste pelota bat hartu. Bueno, holaxe da, beraiek hobeto batu dute eta jazta. Etzan erreza, zure zenbakiak 3 final, 3 txapel, laugarrena ez da posible izan, baina 4 final Binaka ez da gutxi. Bai, bueno, beti gauza polita da, ez? Hemen aiatza, baina azkenean beti nahi dugu irabaztea eta gaur urpena, ez? Zene ustez Mikel partidu bikaina egin du, nik, hastean, ez da egin nekatu da xamar, eta gero, Euskal Euskarak asartu gara, baina azkenean beraiek oso indartsua izan dire, eta frontoia ere ikusi da oso gogorra dago hemen jokatzeko, eta azkenean Aimar asmatu du, eta zorian beraien, ez? Yves Salaberri, eskerrik asko. Bukatu beharrean gara, eskerrik asko Yves Salaberriri, eskerrik asko Elena, Koldo, tantorik onena zein izan den ikusiko dugu. Gure babeslearen eskutik. Magnesitas Navarrasen eskutik. Hauxe izan da, partidako laugarrena, gorrientzat 3garrena izan dena. Aimarrek ireki, jaso Xalak. Bien tartera Aimarrek, Xala atzeraka etorri eta jaso. Pilotaren bila Aimar. Beroitzek eraman. Boleaz txokoan goxo utzi, eraman Xalak, Beroitzek ezin ordea. Hauxe izan da, gorrien 3garren tantoa eta partidako tantorik onena. Eta azkenik bukatzeko lehiaketaren irabazlea, Iruñera doaz gaurko 1000 euroak, Jose Antonio Agirre Urdangarinentzat. Zoriona Jose Antonio, behon daizula, asmatu egin duzu eta gainera suerteko. Besterik ez, pilotazaleok, eskerrik asko zuen arretagatik. Behon daizuela, izan ongi, aio!